Euskal Herrian inoiz ikusi den fenomeno astronomikorik ikusgarriena kontatzen ari gara eguzki eklipse osoa. Jendea prest da, dagoenekoz arrimatu dira guztiak, mendi bazterretara, itsaso bazterretara, eta guk, Mikel Falsa astrofisikariaren laguntzarekin, 2 orduko kontakizuna, erretransmisio eginen dizuegu, Euskal Telebistak izugarrizko baliabideak jarri ditu erretransmisio honetarako, eta lekua unitzetatik erakutsiko dizkizuegu irudiak. Hau, Sendabiba, Argedasen, Nafarroako bardeetan, hor ere izanen gara. Baita Donostian ere ikusi berri dugu Saguesen EITB antolatu duen eklipse gau berezian. Baita Bizkaian ere Galea Lurmuturrean. Eta gu, Mikel Falsa astrofisikaria eta biok, Arabako astronomia elkartean gara. Iturrietako behatokian, emakume hau dagoen leku berean, gure ondoan dagoen emakumea. Agura indik hurbil gaude eta kontakizuna eginen dugu. Solastuko gara luz eta zabal gaurko eguzki eklipse oso honi buruz, badakizue azken egunetan EITB paratu baldin baduzue, gure edozein telebista kate edo edozein irrati kate, plataforma edo interneteko atari, pixka bat solastu gara, eklipseari buruz. Bueno, ailegatu deguna, atzera kontaketa bukatu da, eta arratsaldeko 7 eta 32 diren honetan dagoeneko hasi da eguzki eklipsea. Ilunabarreko 8 eta 27 minutuan izanen da eguzki eklipsearen momentu gorena, eta eklipsearen osotasuna 8 eta 32 minutuan izanen da. Eta hemen ETV baten eta ETV On plataforman zuzenean erakutsiko dizuegu guztia. Hauxe da, Iturrietako behatokiko irudia, jendea dagoeneko eguzkitako betaurrekoak paratuta, eguzkiari so. Egia da, eguzkitako betaurrekoak orain bai, baina gero homologatutako betaurreko bereziak paratu beharko ditugula, eta hasi baino lehen eta hasteko horixe da erran behar dizueguna. Betaurrekoak erabiltzearen garrantzia favorez, betaurreko egokiak bakarrik erabili eguzkiari begitzeko. Lantziegotik estratosferara bidali dugun globoaren irudiak ere eskainiko ditugu. Drone bitartez lortutako irudiak ere bai. Gauza unitz eskaintzeko gau berezi honetan. EITBek, arantza diren laguntzarekin, 2 globo estratosferiko bota ditugu lantziegotik 30.000 eta 38.000 bat metroko altueretara bidali ditugu globoak. Eklipsearen bertze ikuspegi bat emateko. EITB Laben ekimen honi esker estratosferatik ikuspegi erabat desberdina ikusiko dugu. Globoetako batean 360 graduko kamera bat paratu dugu. Eta eklipsea estratosferatik grabatuko dugu. Beraz, eklipseak gurean egiten duen itzala 38.000 metrotara grabatuko dugu. Bigarren globoan berriz, seinalea zuzenean eskainiko duen bertze kamera bat bidali dugu. Globoa nola igotzen den ikusteaz gain, eklipsea bera ere seinale horren bitartez jarraitzeko aukera izanen dugu. Zuzeneko seinale hori ikusgai egonen da EITBko kanal eta plataforma digitaletan, eta 360 graduko irudiak kalitate handian urrengo egunetan izan dituzue ikusgai. Hortxe, jendea mugikorrarekin ikusten duzu ezkerreko aldean, nola mugikor eta mentxe, gure eguneko protagonista. Kaskantetik ailegatzen zaigun seinalea eta gohartzen bazarete dagoeneko hasi da ilargia eguzkia estaltzen. Hasi da eguzki eklipsea. Duela mende bat baino gehiago ikusi zen Euskal Herrian azken eklipse osoa. Hemendik 300 urte baino gehiagora izanen da urrengoa, zehazki hemendik 375 urtera. Eta hau, Sendabibako irudia, badakizue, Euskal Herriko hainbat txokotan gaudela eta hementxe, betaurreko hauen garrantzia. Betaurreko hauek paratu behar dituzue, gaur eklipsari begiratzeko. Hariko gara, luz eta zabal, Mikel Falsa astrofisikariarekin, baino lehenago gure erreportariei egin behar diegu kukua. Donostiara goaz, Saguesera goaz, han EITBek antolatu duen eklipse gau berezira. Hantxe dugu,
Ane Urresti, arratsalde on Ane, zer giro, inguru mari horietan, ari alda jendea arrimatzen, Saguesera, jaira. Kaixo Joseba, bai, hemen gaude Saguesen, lehen ez zegoen orain dela ordu bete ez zegoen inor, baina orain ikusten dezuenez, ja gerota jende geixo ari da hurbiltzen, eta 2 ordu barru hemen jendea gainezka egongo da, izan ere 2000 pertsona inguru espero dira hemen, eta izan ere zu komentatu bezala, ETB Lab izango dugu hemen, Jon Gara izango dugu hemen gurekin speaker bezala gero egongo garela berarekin, eta eklipseaz gozatu ahal izango dugu hemendik denbora gutxi barru, eta ea nola ikusten den hemen Saguesetikan, naiz eta 189,70 izango dugun, hemen ere gozatuko dugu, eta naiz eta beste modu batera izan, gozatzeko prest gaude, eta hemen hainbat ekitaldiren bitxartez, disfrutatzeko, bai. Disfrutatzeko Ane Urresti eskerrik asko, horretaraxeko elkartu dira adibidez, hemengo gazte kuadrilla hau, gazte eta zain gazte, guztiak hauek ipar Euskal Herritik etorriak dira, eta, bertze reportari bat dugu Nafarroako bardeetan, Sendabiban, eta hantxe dugu Gorka Granado. Arratsaldeon Gorka, zer giro, bardeetan? Arratsaldeon Joseba, esan bezala Sendabibara etorri gara gaurkoan, eguzki eklipse oso honetaz disfrutatzeko. Iluntzean aurkituko dugu eguzki eklipsea, orain behintzat eguzkia eta soberan 40 gradura ere iritsi bai gara Sendabibako paraje izugarri honetara. Ez gara bakarrik egongo, 6.000 pertsona baino gehiago espero dira, gaurko arratsalde iluntzean eguzki eklipse osoaz hemen gozatzeko, euneko eklipseaz gozatzeko puntua da honako hau, eta bakarrik ez gara izango, sorpresa ugari izango ditugu, eta hemendik minutu gutxi batzutara izango dugu lehendabizikoa, beraz, adi egon! Adi egonen gara bai, gaur eklipseak protagonismo oso hartuko du, noiztik ari gara EITB-en hau kontatzen. Bailegatu deguna, 2 gauen eguna ditu diogu, gure bizitzan seguraski behin bakarrik ikusiko dugun eklipsea, eta horren gainean solasteko gurekin da Mikel Falxa astrofizikaria. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Joseba. Untxan? Ni biziki untza, eta ziek? Astrofizikariak gaur, gogoz eta urdurire bai, ez da? Normal. Ez baita usu pasatzen alako gertakari bat, eta guretako gertakari garrantzitsu bat da. Zergatik da gaurko eguna hain garrantzitsua, Mikel? Hogeita 1. mendeko eklipse oso bakarra izanen baita eskualeritik pasatzen dena. Beraz, erranduzun bezala, izanen da gure bizitzan ikusiko dugun bakarra. Behar ba. Eta mementu hori zinez baliatu behar dugu eta profitatu untza. Hortxe, ezkerreko irudian, Sendabiba Argedasen, eta eskuinan berriz ikusten dugu eguzki eklipsea dagoeneko ari dela ilargia eguzkia jate. Azaldu dezagun hasteko eta behin, eguzki eklipse osoa zer den. Jakin badakigu ilargia, lurra eta eguzkia lerro berean kokatzen direnean, gertatzen dela. Azaldu guzu hobeki, zer da gaur ikusten ari garena, Mikel? Beraz, guai ikusten duziena da ilargiaren itzala arribatzen, beraz, saietxetik, eskuinetik. Eta gertatuko dena da, ordu batez, gutxi gora bera, pixkanaka, ilargiak eguzkia estaliko duela. Eta guai hasi da, beraz, ikusten duzue itzal hori. Eta hola segituko du eklipse osoraino, beraz, eguzkia osoki gordetuko dilaik. Eta azken minutuetan ikusiko dugu ere ikuskizun polit bat deitzen dena bailiko perlak. Eta beraz hori ikusiko da, zenta ilargiaen kratere batzuk utziko dute argia pasatzen, eta beste mendi batzu ez dute utziko pasatzen. Berak guk ikusiko duguna da eraztun bat perla distiratsu batzuekin. Eta azken momentean bakarrik bat ikusiko dugu, eta hori deitzen da diamantezko eraztuna, eta azken mementuan, mementu izarrean, garrantzitsuenean ikusiko dugu eklipse osoa. Beraz, ilargiak osoki gordetuko du eguzkiaren argia, eta ikusiko dugu eguzki koroa inguruan, beraz eguzkiaren atmosfera, eta hori ezin da ikusi eklipsea ez delaik osoa. Beraz, adibidez, iparraldean ez dugu ukanen eklipse oso bat, bakarrik partziala,
euneko latanoita hemeretzia, piskat gehiago, eta hor ezin da ikusi eguzki koroa, zinez ukan behar da eklipse osoa. Eta gero berriz ikusiko dugu, behaz aipatu dutana, baina alderantziz, lehenik beste diamantezko eraztuna, gero bailiko perlak, eta gero uzten berriz eguzkiaren argia pasatzen, eta ilargia bere bidea segituko du. Arratsaldeko 7 eta 8 minutuan izanen da, orantxe Mikel Falsa astrofisikariak azaldu digun hau. Ezkerreko aldean, Galeako lurmuturra, getxon, hortxe gure droneak ematen dizuen irudia, eskuinean berriz Nafarroako bardeetan, sendabi batik ailegatzen zaigun seinalea. Gaur EITBek sekulako baliabide multzo aparatu du martxan, Euskal Herriko xoko aunitzetan egoteko, eta eklipsea, urteko egintzarik handienetakoa denez, behar bezala zuei kontatzeko. Errepikatu behar dugu, Mikel, merezi duelako. Gaur eklipse ikusteko, betaurreko bereziak behar dira. Hau entzuten ari zareten guztiok, ulertu behar duzuen gauza da. Zergatik, Mikel? Eguzkiaren argia biziki indartsua baita, eta erretina erretzen aldu. Beraz, erretina da organo garrantzitsuena bista ugaiteko, ikusteko. Beraz, kontrolatu behar duzue, zuen betaurrekoak ziurtapen ona baduela. Eta ziurtapena da ISO 1-2-3-2 marra 2. Ez palin badu ziurtapen hori, ez da betaurreko ona. Batzutan 2015ekin finitzen da ziurtapen hori. Beraz, untsa babesteko zuen begiak baliatu behar dituzue betaurrekoak ISO ziurtapen horrekin. Beraz, errepikatzen dut, ISO 1-2-3-2 marra tipi, 2 eta behar ba 2.2015 batzutan ageri da ere. Eskuineko aldean, eguzkiari ozka egin dio dagoeneko ilargiak, hortxe duzue, kaskantetik ailegatzen zegoen irudia, eta Nafarro aldera goaz justuki, bardetan sendabi bandugulako, Gorka Granado, gure reportaria, okerrez pagara Arnaitz Fernandez, gure eguraldiko lankiderekin. Arratsaldeon, Gorka, konta iguzu! Arratsaldeon, Joseba, ondo esan bezala, pertsonaz betetzen hasia da sendabidako inguru hau, eta gonbidatu oso berezi batekin egoteko aukera dukagu guk ere, gure eguraldi gizonarekin, arratsaldeon, Arnaitz. Arratsaldeon, Gorka. Duela minutu gutxi, Arnaitzek esan dit, eklipsea dagoeneko hasia dela, ze momentutan dago orain eklipsea? Duela 5-10 minutu inguru hasi izan da, eta dagoeneko eguzkiaren eskuin beheko zatitxoa hasi da estaltzen, eta pixkanaka, horrengo ordu honetan guztiz estaliko da, eta eguzki eklipse oso ikusko dugu izan da duan, Nafarroako eguan. Arnaiz, konta iguzu pixka bat, zer izangoen ikusiko duguna, zer den eguzki eklipse oso, beste hilabetetan entzuten izan ongarena, eta dagoeneko egun aldu da. Egun oso berezia da gaurkoa, eta nabizikoa gogoratu, betaurreko molagatuak erabili behar dituzula, dagoeneko momentu honetan eguzkira begira jartzen bazarete, betaurrekoak ipini. Eta hemendik aurrera zer da ikusiko duguna? Justo guztiz estali baino lehen, eguzkia guztiz estali baino lehen, Beiliren perlak ditureko fenomen ikusiko dugu. Argi puntutxo bereziak ikusiko ditugu, jargiaren, orografiaren ondorio sortzen diren puntutxoak dira. Gero, diamante erastun bat sortuko baita, jargiaren inguruan, guztiaren argiaren ikusiko baita, baina puntu zehatz batean ere oso puntu diziratxo ikusiko, beraz erastun baten itxurez ere. Eta gero, momentu magikoena guztiz estaliko da, eta eguzkikora ikusteko okerezen. Hau da, eguzkiaren inguruan, zurixka den odeitxo bat modukoa ikusiko dugu, eta momentu horretan, betaurrekoak kendu beharko ditugu, ingurura begiratu, guztiz ilu egongo delako, eta momentu oso magiko izango da. Ziurrenik temperatura jaitsiko baita, eta haize pixko bat ere bilko delako, temperatura jaitsira. Azalpen ederonekin, ikuste ja duda denak argituta. Arnaiz, imaginatzen dut azken egunetan, galdera, jendeak kalean gelditzen zaituenean edo, eklipsean inguruko galderak izango direla protagonista. Zer izan da, galdera bitxiren bat edo, zaizuna, nola galdetu dut pertsona honek, hau.
Bueno, alde batetik, goratzen ez galdera batekin zidatela, eta aurrekoak probatu eta ez ere zela ikusten, hori normala da ez. Azkenean, horretarako dagoela prestatuta, eguzkiari begiratzeko, eta aldiz beste inguru batera jartzen bagara begira, ez dugu zer ikusiko, baina beste galdera bat zen izan da, seguraldi egingo duen, hodeiak sortuko diren, edo ez. Bueno, momentu honetan, badirudi hodei askorik ez dagoela Euskal Herrian, kostatik gertu balitiko hodei batzuk sortzea, eta aldean, baina badirudi errespetatuko digutela, eta hemen, horregoadean beroa bai, baina ez dago dirik, beraz, eguzkia Eusko Eklipse horretaz momentu bereziko. Azken momentuko gomendio batzuk ematearren, betaurrekoak erabiltzea, zer egituko zer dute? Momentuaz disfrutatzea, gozatzea, oso momentu berezia da, benetan. Eta utzi, eguneroko bizitzan dauzkagun, buruan dauzkagun ideiei, zati bat utzi, eta orain eklipsea da agian momenturik garrantzitsuena, maite duzuen jendearekin ikusi, eta hori betaurrekoak erabili, eta mugikorrak ere alde batera utzi, eta momentuaz disfrutatu. Mila esker Arnaiz, eskerra izan da, eta gu Joseba hemen gentuko gara Arnaiz eta biok eguzkiaz disfrutatzen. Eskerrik asko Gorka Granado, eskerrik asko Arnaiz Fernandez, eta bitu duzu ez da, gaur eguraldia alde dugula, Odei bakan batzuk bai kostako punture ematea, baina Euskal Herrian oskarbida zerua, ez du gaitzakiarik, gozatzeko eguzki eklipse oso honetaz, eta hori bai, Arnaitzen gomendioa ere errepikatuko dugu. Gaur utzi bazter batian telefono mugikorrak, begiratu homologatutako betaurrekoekin eguzkiari eta gozatu zuen bizitzan behin bakarrik ikusi ahal izanen duzuen eguzki eklipse oso honetaz. Galea Lurmuturroko irudiak gure droneak zuzenean ematen ari diguna, hortxe, bazterretan seguraski astronomia zale haunitz elkartuko ziren, eta bertze zale haunitz daude Donostian, lehen ikusi dugu, Ane Urresti kontatu dugu, 2000 lagun espero direla, ea nola den giru enguru hortan. Ane Urresti, arratsaldeon, konta iguzu, ze giro duzue, Saguesen, Donostian? Arratsaldeon Joseba, begira, gaude orain momentuan, hemen ikusten nola Jon Gomez Garairek, esatari bezala bere lana egiten duen. Goazen beraren gana, eta batean hartuko dugu, eta ea zer kontatzen digun. Etorri gurekin, goazen, hemen dago, hitz eta ez da gelditzen hitz egiten egitxesan. Barkatu, kaixo Jon, barkatu. Kaixo, nola zaude? Kontatu dizuegu hemen zuzeneko jarraipena egiten ari garela, Ane, arratsaldeon, kaixo. Arratsaldeon, nola zaude Jon? Pixkat urduri, oraintxe itzuliko naiz. Pixka bat urduri, begiratu, zenba jente dagoen hemen, hondartzan, dagoeneko hemen lurrean eserita, eklipse solarra ikusiko, Ane, 114 urte baino gehiago da, horrelakorik ez dugula, gure gizakiek gure aurreko belaunaldik ikusi ez dutela, pixkat urduri. Eta badakizue, jake, behin ona etorrita, nahi bizue kontatza, sekretutxoat, bazter bat kontatzea. Zer? Bira, mikro utziko dute hemen. Guztia gelditu dute honengatik, gure gatik. Bai, zuzenean lankideak gara. Bira, etorri, zuek ere etxekoek badukazu ez da, betaurrekoa baduzu ez da. Gu bai. Etorri hemendik, Ane, badago hemen, hau da, Sagueseko ikuste duzue, kursala hor fondoan. Estenatokia. Agertoki hau da, gaur Malmo arituko da hemen. Baina, begiratu, etorri hona, badagolako txoko berezi bat, nondik eklipsea, gaurko eguzki eklipsea, modu privilegiatuan ikusiko duten euretariko batzuek. Tartean, musikari batzuek. Malmo taldea hemen! Malmo taldea, Kataluniatik, haupa! Vamos, haupa! Hemen dana presta dute, eta begiratu, guk nondik ikusiko dugun, Zuek etxean zaudeten okere, Ane, eta zuk ere gurekin ikusi nahi gauzu, begiratu. Ongi, palkoa dugu hemen, torri. Kontuz hemen, begiratu hemen, dagoeneko jende pile bat dago, normalean iluntzeak ikustera jende pila bat gerturatzen baldin bada, gaur aitzakia bikoitza dugu, Donostiako aste nagusia, EITB-ren eklipse jaia hemen, eta hemendik ikusiko dute Malmoko musikariek eklipsea, alkatea ere etorriko dala txibatu digute. Bueno. Eta zuek ere nahi bauzue, eskatu baimena Aneri eta bioi, eta etorri, leku privilegiatu honetatik ikusiko gulako gaur eklipsea. Eskerrik asko, Jon, zoragarria, bizitzan behin, ez? Bizitzan behin, eta ez dugu berriro ikusiko. Nik orain ez dute zer ikusten, de hecho. Ez da ezer ikusten betaurrekoekin, Eguzkia bai, eta ikusten nabil gerturatzen ari dela, ilargia, benetan, gerturatzen ari begiratu.
gerturatzen ari bai, ilargia justo, bai, eguzkira. Hori bai, importantea, zuzenean ikusten ari zaretenok eta eguzki hor biztara duzuenok, dagoeneko eklipsearen fasean sartu gara eta hau garrantzitsua da, gaur benetan ederra delako biziko dugun fenomenoa, baina arriskutsua ere bai, hori esaten ari gara. Ondoren horren inguruan hitz egingo dugu, garrantzitsua delako. Hemendik aurrera eguzkiari begiratzeko eklipsean ez bagaude ere, betaurreko homologatuekin egitea. Guztiok, hori guztiok. Hori da. Oso ongi, Joma, mila esker, hemen uste zaitugu Zuretzat, mikrofonoa hartu eta bueltatu. Horritzu dire mikrofonoa eta jarraitu, publikoa. jarraitu. Eskerrik asko, arte! Bueno, hemen jarraituko du Jonek, eta guk hemen jarraituko du jendearekin hitz eginez, eta eklipsaren inguruko kontua kontatzen. Eskerrik asko Ane Urresti, eskerrik asko Jon Gomez Garai, ACB artista, behon dizuela, eta hauxe, eguneko protagonista. Mikel, astrofizikaria, ze puntutan dago momentu honetan eklipsea? Zer da hau ikusten duguna hau? Orain ikusten duguna da, beraz, momentu partziala, ilargiak ez du osoki gordetzen, eta bere bidea segituko du, eta iguzkia osoki estali hartzio. Beraz, entzun duzuen bezala, izanen da mementu izarra, 8:00 Beraz, badugu, berroi minutu, gutxi gora bera. 8:07 izanen da, behar bada, minutuak goiti, behiti, lekuan arabera, aipatu behar dugu Euskal Herriko leku desberdinetan, momentu desberdinetan, eta euneko desberdinetan ikusiko dela. Zaldu guztu pixkatori, munduko lekurik onenetako bat gurea da, Euskal Herria da, gure lurraldea, baina aldatzen da lekuz leku, ez da? Aldatzen da, lekuz leku, bai. Zeren eta perfektuki lerrokatia izan behar gira, ilargiaren itzalpean. Beraz, ilargiak ez du perfektuki gordetzen iguzkiaren argia leku guzietan. Eta bereziki, errandutan bezala ostion, aipatu dutana, iparraldean euneko 89 izanen da. Eta euneko batatipi horrek zinez esperientzia ikuskizuna aldatuko du. Iguzkiaren argia biziki potentea baita. Eta hori ikusten dugu biziki untsa hemen, lerrokatze perfektua baitugu. Eta urrunago, ez baita angulu susena ikusteko ilargiaren itzala, ez dugu perfektuki ikusiko. Eta hartako batzutan zinez itzalpan girelaik ukanen ditugu eklipse luzeagoak, beraz kasua izanen da hemen iturrietan, ala Gasteizen, ala Logroñon eta Tafallan, ala Nafarroko hegoaldean ere, ukanen dituzte luzeenak, baina iparraldean gutio izanen da. Erran behar da ere, ez dela bakarrik eskualerian ikusiko, zeren eta itzal horrek bidai bat segituko du Groenlandiatik, bidai hori bidaiatzen baitu. Beraz, Groenlandian lehenik, Islandan, eta Islandan izanen da gaur eklipserik luzeena, 2 minutukoa izanen dena. Gero Atlantikoa, Ozeano Atlantikoa zeharkatuko du eskualegirat arribatzeko. Beraz, guk sortea dugu hemen izaitia, eskualegian leku onenetako bat izanen baita, eklipsearen behatzeko. Eta ikuskizun hori baliatu behar da eta zinez gozatu. Hortan ari gara, arratsaldeko 8:07 minutu gutxiago oraintxe bertan, ikusten duzu ezkerreko aldean, ilargia dagoeneko ozkako eskorra egin diola, hau txikia ondi xamarra eguzkiari, eguzki partziala da, eta ikusten duzu, Kataluniatik ailegatzen ari zaigun irudia da hauxe. Arratsaldeko 8:07 minutuan izanen da eklipsaren momentu gorena, eta eklipsaren osotasuna 8:32 inguruan izanen da. Eta hemen zuzenean ikusteko aukera izanen duzu ETV baten eta ETV on plataforman. Eta lehen aurreratu dizuegu nola EITBek arantza diren laguntzarekin 2 globo estratosferiko bota ditugula lantziegotik. Ernez, hau ez da egunero gertatzen den gauza, 30.000 eta 38.000 bat metroko altuerara, eklipsaren bertze ikuspegi bat emateko bihali ditugu 2 globoak, eta berehala estratosferako irudiak ikusiko ditugu hemen. Momentuan galea lurmuturra duzue, hau iruditako hau ikusten duzue, ze jendeketa elkartu den hor, denak adi eguzkiari eklipsari begira. Goazen ba,
Bizkaiko getxo inguru honetatik, Euskal Herriaren bertze puntara, goazen bardeetara, sendabiban dugu Gorka Granado. Arratsaldeon, Gorka! Arratsaldeon, Joseba. Lehen garraitzekin izan gara, protagonista handi bat gaurko gauen, eta hemen bardeetan sendabibako ingurune honetan beste protagonista bati emango diot paso, gaur emango diolako berak gauari amaiera ederra. Janus Lester, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz, imaginatzen dut ez dela egunero egiten zerbait, eklipse egun batean, kontzertu bat eskaintzea, nolako gorputzaldia ez da? Bueno, egun berezia gaurko ez, goizetik etorri gara honea ja probatzera eta pixkat egun osoa itxoitu. Pixkat eklipsea ikusteko dena gorrak gara, pixkat horrelako kampamentu gisako egun bat, eklipsea ikusteko, eta gero, ikustu gaur egun bengo jende askorentzat egun oso berezi izango dela, eta guk egun hori borobitu baltzategu, hobeto. Disko berrierekin pasabitzatela badakigu, ez dakit gaur aurrera benik izango dugu, edo? Gaur oraindik ez, esterno egingo dugu, Bilbon, Euskaldunon abenduaren 19an, gero kursalen ere bai, 26an, eta bueno, pozik, ja pixka bukatuta, konposituz bukatuta, grabatzaz bukatuta, oain pixka, hori eta gero datorren sorkuntza guztiotan, baina oso pozik emaitzarekin, eta gira esan ja jendeari erakusteko gogoz. Hori izango gara beraz estrenaldi horietan, eta holan, azkar batean, zein izango da gaur gobeko plana, iluntzerako plana, zuentzako gaur hemen bardeetan? Gaur 2 iluntza izango ditugu, lehenengo eklipsearekin, eta gero, gure plan izango da guain lasa zerbait afaltzea, goiz samarra falduko dugu, gero kontzertuan oso betetaz egoteko, eta kontzertu motza da gaurkoa, pero egiteko zinit izango ditu, eta gure plana da, fiskat, egun ederronik horrelako itxiera bat ematea, abestea, dantzatzea, eta horrelako egun eder bat musikari nizkatzea. Eskerrik asko, Janus. Guk hemen bukatuko gaurko arratsaldea eta iluntzea ere, plan ezin jobearekin, Janusen kontzertuarekin. Esker mila, Gorka Granado, eskerrik asko, Jokin Pinatxo, Janus Lester, behon deizula Janus, ederra da egiten dut musika, behon deizula. Bueno, ETV baten ari gara, 8 izateko 3 minutu bertzerik ez dira falta, eta momentu batetik bertzera, Euskal Telebistako lehenbiziko katetik alde eginen dugu, orain gaur eguneko albistegietako lankideak datozelako, eta guk ETV On plataforman jarraituko dugu, hortaz, orain gonbidapen egine dizuegu, ETV baten zaudeten hoi, Eguzki Eklipsea ikusten jarraitu nahi baldin baduzue, pasa internetera ETV On plataformara hortxe jarraituko dugulakoz, albistegiak hasiko direla eta. Hortxe ba, koxkorra kendu dio ilargiak eguzkiari, eklipse osoa eta irudia zuzenekoa. Eskuineko aldean duzue, Iturrietako behatokian, aguraindik hurbil, Arabako gastronomia elkartean dagoen jendearen irudia. Gu ere hemen gaude, Mikel Falsa astrofizikaria eta biok kontakizun hau egiten. Mikel, errepikatuko dugu betaurrekoena, ze baton batek behar bada burutik pasatuta eginen du hartu erradiografia bat eta paratu aintzinean edo eguzkitako betaurrekoak ez dute balio, ez da homologatutako betaurrekoak behar dira izan. Hori da, betaurreko homologatuak izan behar dira. Norma ISOarekin ziurtapena. ISO, errepikatzen dut, no? ISO bat, bi, hiru, bat, bi, marra, bi ziurtapenarekin. Zeren eta ziurtapen bakarra da eguzki argia osoki gordetzen duena. Bestenaz, ultra UV-lak pasatzen aldira eta zuen erretina erretzen alda. Eta jakin behar da ere, gogoratu behar da, erretinak ez duela min errezeptoreik. Beraz, ez duzue errea senditzen, erretzen ari ziztelaik. Beraz, bakarrik sintomak ukanen dituzue ondoko egunetan. Beraz, berriz errepikatzen dugu garrantzitsua dela betaurrekoen jantzea eta sartzea. Minutu bakarra iluna barreko 8etarako ETV batetik bagoaz ETV On plataformara eta hortxe jarraituko dugu, duela mende bat baino gehiago ikusi zen Euskal Herrian azken eklipse osoa. Hemendik 300 urte baino gehiagora izanen da urrengoa. 378 urtera zehazki. Hortaz, gaurkoa egun haundia da, egun historikoa da, eta EITB-en aste batzuk badara batzagu, erran eta erran gaurko eguna ze garrantzitsua den baiagatu da, eta hause da, ikusten duzue irudietan, eguzki eklipse partziala momentuz. Gauza unitz da begiratzekoa, Mikel, adibidez, animaliekin ze gertatuko den, ze jakina momentu batez, eguzkia osoki estaltzen delarik ilunduko du, eta minutu bat baino gehiagoz,
gaua eginen da, temperatura pixka bat jaitsi eginen dire, eta hor, sendabibako irudiak ikusi ditugu, hor badire lehoiak eta tigrak eta animalia haunitz, eta bertze leku haunitzetan ere bai, zer gertatuko da animaliekin, zenbaitek behar bada pentsatuko dute gaua dela, desberdin jokatuko dute, zer espero dugu, animaliekin zer gertatuko da, eguzki eklipse honekin? Portaeraz aldatuko dute pixka bat, eta hori da ikertua izan den gauza bat, beraz, gai bat. Bereziki izan da 2008an, Adam Harrison Rosen artikulu bat, publikazio bat, zientifikoa, eta 17 espezie ikertu zituzten Estatu Batuetako zoo batean. Eta hola, aztertu zuten 75 estresatzen zirela, erakusten zituztela estresa sintomoak, eta bereziki ziminoak. Beste gauza bat guk ere ikusiko duguna, entzunen, xoriak isilduko direla. Beraz, eguneko xoriak hasiko direla uste gaua dela, eta gaua baliz bezala isilduko dira. Beraz, gaueko portaera erakutsiko dute. Eta omen historio iringarren dako, erraiten da ere Galapagoseko dortogak aktibatzen direla, eta omen hasten direla kopulatzen eklipsa dela. Hori ikusia izan da, behatia izan da Galapagoseko uharteanan, beraz. Besta izanen dute, dortoke Galapago uhartetan orduan. Hori da, animaleko besta inen dute. Behondeiela orduan, eta ja gizaki ere pasatzen zaigun hori, eta besta batzuk ere sortzen diren gure artean. Bueno, hementxe eguzki eklipsea, ilunabarreko 8 eta 1 minutu orentxe zuzen ari gatzaizkizue momentu honetan ETV On plataforman. Ohar txiki bat, Jaurlaritzak badakizue labi alerta fasean jarri duela eguzki eklipsea eta temperatura altuengatik. Eguzki eklipsea ikusteko joan etorrien eta aurrikusitako jende pilaketengatik jarri dute martxan alerta fase hau, eta adi, oraindik ere bakarren bat errepidean balima dabil, jakin ertzaintzak sosdeiak bat birekin eta udaltzaingoekin koordinatuta zaintza indartu duela arratsaldean, eta bereziki errepideetan eta begiratokietarako sarbideetan eta salbuespeneko neurri gisa trafiko zuzendaritzak debekatu egin du kamioi handiak 7.500 kilogramitik goitikoak ibilgailu astunek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoako errepide sare osoan zirkulatzea. Hortaz, arratsaldeko 8 antzeinera kamioiak ezin dira ibili gaueko 12 arte. Eta badakizue, joan etorriak beharrezkoak ez baldin badira saiesteko gomendatu dutela agintariek, eta aldela bederen fenomeno astronomiko honetaz herritik bertatik gozatzeko gomendatu dute. Oraindik, Ilunabarreko 8 eta 2 minutuan, oraindik ez baduzu leku aukeratu guti izanen zarete, baina bakarren baldin bada, mesedez gelditu zuen herrian edo hurbil xamar eta ez alferrikako joan etorrik egin, trafiko, izan direlako hilara, gaur Irungo hor peajean eta Bizkai aldean ere bai, ez da gaur giro errepidean ibiltzeko. Ari gara, momentu honetan erdia dagoeneko, Mikel, gutxi goiti beti hartu du, ez da? Ilargiak eguzkia. Erdia hartu du, kasik, beraz ono behar ditugu zonbat 25 minutu, eklipse osoa hartio, beraz ez da asko gertatuko, oraikotz, bakarrik utzi behar dugu ilargia bere bidaia segitzen eta bere orbita segitzen, eta ikusiko ditugu bailiko perlak. Lehen gauza bezala, eklipse osoa lortuko hasiko girelaik. Desiatzen ari gara ikusteko horiek, hementxe sendabibako irudiak, zenbat jende, gaur Euskal Herrian norbait etxean egonen da, Mikel, zer uste duzu? Izanen da, jende etxean egoiten, Igual balkoiti begira, gure seinalea gaur seguraski telefono mugikorretan izanen duzu zenbaitek, adibidez Galea Lurmutur horretan guantxe ikusten duzu ze jendeketa dagoen hor begira, horietako batzuk seguro telefono mugikorrarekin ari direla gure seinalea ikusten, ongi etorri eta arratsaldeon guztioi, Saguesen ere Donostian EITBek gau berezia, eklipse gau berezia antolatu du, Jon Gomez Garaik aurkezturik, eta Ane Urresti bertan da, ea azken orduko horik baduen, ze giro denan, Ane Urresti, arratsaldeon, konta iguzu. Hemen gaude eta gero eta jende gehiago dago biltzen, eta oraingo honetan hurbilduko gara hemen atzean dugun familia batengana, Rosarito eta bere familia dugu hemen. Gazen beraiegana ea zer esaten duten, goazen? Rosario,
Zelan? Nola zaude hemen? Ondo, sombratan, itzaletan? Momentu honetan, pixkat, esaten dana, bueno, Gustora? oso gustora. Nondik zatoz, Rosarito? Etorriz Donostitik, baina Bergaratik. Eta hemen familia duzu, ez da, Rosarito? Anaia, apaisa da, Lasarten bizi da. Eta etorri jate ona, da alkartuka anaia, hau biloba, horre Laskaon bizi die, gaur dago beran aitxatama, baina, bueno, bai. Ongi, eta zer asmo duzu gaurko uste duzu eklipsea ikusiko duzula, Rosarito? Bai, bilur puxkatekin, Betaurrekoak. ETB-koak, Importante. Bai, eta zer uste duzu, onda ikusiko dela hemendik, edo esan dutenez, eguneko 89,70 marrazoik ikusiko dugu. Baina, bueno, nahikoa. Nahiko da. Esaten dutenez, bizitzan behin bakarrik ikusiko dugu honako eklipsea. Hemendik 180 urtera, edo, da 114 urtean espaldin bada egon, unos privilegiaus erderaz. Rosarito, esan dutenez, urrengo urtean Egipton ikusiko da. Igual Egiptora joan beharko gara. Ba, bueno. Bai, animatzen zara? Daukaten edadekin. Bueno, hemen ikustearekiko formatuko gara ez. Vale, bueno, ni hemen geldituko nahi Rosaritorekin, eta, bueno, gero beste pertsona batzuekin egingo dut izketan, ea Rosarito bezalako plan berdina duten, edo ze asmorekin etorri diren gaurkoan. Beraz, hemen gelditzen gara, ez da, Rosario? Oso ondo, eskerrik asko. Zeri. Eskerrik asko Rosarito, eskerrik asko Ani Urresti eta hortxe Galea Lurmuturra Bizkaiko kostan eskuineko aldean tokia zoragarria da bereze, baino gaur haze garrantzia hartu duen zenbat jende ari den hor begira. 114 urtean Euskal Herritik ikusiko den ikusten ari den lehenbiziko eguzki eklipse osoa da zuen pantailen ezkerrean ikusten ari zaretena. Euskal Herritik ikusi ahal izan zen azkenekoa 1912 urtean izan zen. Eklipseren ondotik 2180 urtera arte itxaron beharko dugu Euskal Herritik bertze eguzki eklipse oso bat ikusteko. Horregatik da aparteko gertakaria astronomikoa gaurkoa. Mikel Falsa astrofizikaria, zein dira Euskal Herriko lekurik onenak ikusteko? 100 non ikusi ahal izanen da gaur? Beraz, 100 ikusiko da Bizkaian, beraz, Bilbon ere. Ikusiko da Araban, Gasteizen, ala hemen Iturrietan. Eta Nafarroko hegoaldean ere, beraz, Tafalian, Logroñon eta Nafarroko puntia hortan, Bardenetan, beraz. Eta hor bakarrik ikusiko da, gero, pixkat behiti joaiten ziztelaik, Espainian ere bizikiuntza ikusiko da. Eta bere bidaia finituko du Mallorcan. Baina eskualerian, Araban, Bizkaian eta Nafarroko hegoaldean. Mikel Falsa astrofizikaria, plazerra da zuen zutea beti, zenbat dakizun. Ari gara ikusten irudia, begira, erdia dagoen, eta begira, hau irudi hau, orantxe ikusten ari zareten hau da, EITBek Arantzadire laguntzarekin estratosferara bidali duen globotik ailegatzen ari zaigun irudia. 60 graduko 2 kamera ditu, eta, hau da irudia, Mikel, bitxia da, ez dakinik desente mugitzen da, baina estratosferatik ikusten ari garen irudia da. Azaldu dezagun lehenengo, zer den estratosfera, eta non dugun EITBek bidali duen kamera hori. Bai, beraz, estratosfera da lurraen atmosferaen geruza bat. Beraz, lehena gu bizigira troposferan, nun baditugun gure lainoak, urainiz eta dentsoena dena, eta pixkat altuago joaiten girelaik, lortzen dugu estratosfera. Gero badira beste geruzak, beraz mesoesfera edo exoesfera, eta estratosfera biziki garrantzitsua da eguraldien ikertzeko, zeren eta badu eguraldi egonkor bat. Eta guretako eklipsean ikusteko hobekio da ere bai. Estratosfera naizea bada? Bada aizea ere bai. Aimertzen mugitzen zaigu eskuineko irudi hori, pentsatu dezakegula, ez dakeguno bederen, aizea bada bilela hor. Bai, zeur badela aize pixka bat, baina nageri da ere kamerak egiten dila penduloma bezala, eta idela joan jina egiten, beraz, ene ustez, egonkorrago izanen da pixkat berantago eta gainean izanen delaik. Globo estratosferikoak estratosferatik
bidaltzen ari digun seinalea da zuen pantailen eskuineko aldean ikusten duzuena. 38.000 metrora igo da gure globoa eta barrenean sartzen zaien helioa bagitzongi kalkulatu behar izan dugu, altubera horretan egon dadin, globoek baizala deitzen den sesore bat daramate eta baita GPS bat ere, baizalak momentu oro non dagoen eta ze altueratan dagoen erraten digu eta webgune baten bidez egiten diogu jarraipena. GPS-ak erortzen den tokiaren berri emanen digu gero, erortzen denean, beraz, globoak lertzen direnean erorketa lekura joan beharko dugu gero, globo horren bila. Eta ikusten ari garen irudiak, 60 graduko kamerekin grabatutako irudiak dira. Antena daraman globoak zuzeneko seinalea ematen digu, eta hauxe da. Aztertu ezagun pixkat, Mikel, zer da ikusten duguna? Ikusten dugu, mendiak, basoak, ez dakit hori ibai handi bat den, gaizara, interpretatzeko irudi horretan zer den ikusten duguna? Nik ikusten ditu pentziak, eskolegiko pentziak, behaz. Bai, zelaiak. Eta, bai, zelaiak. Zer da ere ikusten dugu, uste, erreka bat ez? Zer da hori? Nik ez dut untsa ikusten ere, baikot nik eklipsea ezagutzen dut, gero lujari sogielaik nik ez dakitze ikusten dugun. Baina, bene uste ez nik bakarrik zelaiak ikusten ditut baikotz. Bitxia da, bitxia. Globo estratosferikoak ematen digun seinale hori eskuineko aldean eta ezkerrean berriz ikusten duzue. Nafarroatik, Kaskantetik, Nafarroako herriberatik ailegatzen ari zegun irudia ere, dagoeneko hautsiki koiskorra, hozka handia egin diola ilargiak eguzkiari. Goazen berrizen Nafarroako herriberera, Bardeetan dugu Gorka Granado sendabiban. Arratsaldeon Gorka, zegiro ingurumari horietan. Arratsaldeon, Joseba, eta ikusten zure guzti hori, Sendabibako paraje hau, jendez betetzen eta betetzen hasi da, eta jarraitzen du, 6.000 pertsona baino gehiago, espedira gaurkoan, arratsalde honetan, iluntze honetan, eguzki eklipseaz gozatzeko inguru honetan, eta guk familia batekin egin dugu topo, Estibaliz eta Xabi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eso, bikote, non izatozte eklipsea hona ikusten? Nagusitik, etorri gara autobusez, Iruña. Autobus antolatuan, eta hemen zen haitu, eta gero perseirak. Aizu, Xabi, zandiate, astrologia asko gustatzen dizula. Astronomia barkatu, astronomia. Zer espero duzu gorko gauraz? Eklipse oso polita izan da, eta nik uste dut zein da. Ederra izango dela gaurko. Eta gainera, betaurrekoekin ere prest, ezta, betaurrekoekin, esan dugute ja, eguzkiari begiratzeko, hori da, ondo ikuste dugu Xabi, betaurrekoak jantzita. Ongi kasita, etxetik aina armatu, eta eskereko gelak egitu, eta bai berari eta bai ganaki ondo azalduta gelak egitu, eta begiratzekotan beti, eta Aizu, eta gaur familian etorrita, segi izango da plana. Eklipse ikusi, gero Janus Lesterren kontzertu badagoela badakigu. Eklipsea ikusi eta besoidak ikusi eta... Kontzertuak gozatu ere? Bai, sorpresa izan da, ez genekin kontzertuan zegoen, baina bai, diskutituko dugu ere, Plan borobila besta. Bai, benetan, gainera leku paregabea da, Sendabibaan egonako ginen, baina ez hemen goian, eta oso guztura, geratzen dut. Oso bikote, eskerrik asko, zuei. Eta hemen jarraituko guk, Sendabiban, eguzki eklipseaz gozatzen, eta gero etorriko iren kontu horietan ere, bertan murgilduko gara zuei dena, zuzenean, kontatzeko. Eskerrik asko Gorka Granado eta paratuzuk ere betaurreko homologatuak favorez eguzki eklipseari begiratzeko, ez zaitzala harrapa, gero disgusturik ez dugu nahi eta gure begibistan. Bueno, mentxe, 114 urtean Euskal Herritik ikusten ari garen lehenbiziko eguzki eklipse osoa duzue irudikoa. Minutu gutxi falta dira, 8:27 minutuan izanen da, momentu gorena. Euskal Herritik ikusiko dugun hurrengoa, 300 urte baino gehiagora izanen da, 2180 urtean izanen da hortaz, horregatik orain pantailan duzuen irudi hau egiazki historikoa da.
Euskal Herria munduko lekurik onenetakoa da eklipsea behatzeko, eklipsea ibilbidearen amaieran ailegatuko baita Lehorrera, eta gu gainera Araban gara, Euskal Herriko lurralderik privilegiatunetako batean, eklipsea ikusteko. Donostira goaz orain, handa Saguesen Ane Urresti, arratsalde on Ane, norekin zaude? Kaixo Joseba, hemen gaude Jon eta Ana gurekin. Jon, Ana, noiztek zaudete hemen leku hartzeko, ze ikusten duzuenez, hemen begira, mandala eta guzti den hartu dute, noiztek zaudete hemen? Lauterritan etorri geha, Tolosatik, leku hartzeko, zezetak genuen. Bazpare, hainbeste esan du telebistan, hainbeste jende etorriko zala, guia prest hemen lehenengo hilaran, etorri geha familia osoa, lotxatuta junin dia horre, baina, bai, txaldea pasatzea, eta gero zu artifizialak ikusi, eta aprobetxatzea. Plan, ezin hobea. Komentatzen egon geha, Ana, orain ikusten gaudela eta pixka ja min ematen du eguzkiak. Ba, eta pixka ziurrin berda do, porque beste la mina igual gaiota ez. Bai, begira, guazen ipintzera betaurrekoak. Zer ikusten duzue orain momentuan hemen Donosti Saguesetik? Ilargia ikustea ja, esan, eta betaurreko gabe mina, Mina, kontuz izan, ze benetan ni konturatu nahi zenez, beldurre ematen begiratzea guzkiari, ez dakit zueri. Bai. Bai, bazpare, ja, bai. Kontuz, eduki behar dugu, baina gozatzeko aukera izango dugu. Politia izango da, no? Gero zu artifiziala. Gero zu artifiziala, eta gero ja Tolosaldea. Plan ona, familiaz gozatzeko ez. Hoi da, bai, oso ona. Ba, gozatu. Eskerrik asko. Azaldu da. Ezin hobia. Ezin Baino bat hartzeko ere. Bai, enbiritan egon baino ezin duen jun. Bueno, urrengo. Gaur eklipsia eta urrengo bainoa. Oso ongi, ongi pasa, bale? Bai, eskerrik asko. Agur. Bueno, gu hemen geldituko gara, beste batzuk ze plan duten, eta noiztik dauden hemen Saguesen beste guzti hauek. Eskerrik asko Ane Urresti, eta hauxe eguneko protagonista, ilargiak eguzkia nola estaltzen duen ikusten ari gara, 8:17 minutu oraintxe, eta hemendik 10 minutu zehatzera, 8:27 minutuan, izanen da momentu gorena. Momentu horretan, gudenak isildu eginen gara. Eta 10 minutuz, telebista isilik ikusiko duzue. Irudia protagonista eguzkia izanen da. Bakizue, Slow TV deitzen zaion hori, guk gurera, Euskal Telebistara, telebista publikoa ekarriko dugu, eta hor, bolada luze batez, isilik ikusial izanen duzue eguzki eklipse osoa. Bai, posible da gaur egun hori egin ere, hori ere egitea, eta guk eginen dugu. Galea Lurmuturreko irudi zoragarria hauxe ikusten duzuena, zuen ezkerrean duzue, goian eguzkia, lainoek pixka bat estaltzen dute, baina begira gure droneak ze irudi ederra erakusten digun. 10 minutu horietan, solastuko gara, Mikel Falsa astrofizikariarekin bertzea nola, eklipsek beldurra eragin duten milaka urtez, gaur egun ari gara nahiko modu naturalean, eta gainera, teknikoki agitz aurreratuak gauden garaiotan, hau erretransmititzen eta horrela, baina kultura honitzentzat harrigarria zen eguzkia egun argiz desagertzea, normalena gauez desagertzea eta goizan itzultzea baitzen. Baina bada kondairarik eta ez da horren inguruan, Mikel? Bai, adibidez aipatzen aldira, 3 mitologia desberdin eta gutxi gora bera historioak kondatzen dutenak. Naiz eta kontinente desberdinetan garatzen zituzten mitologia biziki historio berdinak, historio berak garatzen zituzten. Adibidez, kondatzen aldauziet, Aztekek bazutela jaguar jainkoa, Tepeyolotl, eta uste zuten hasten zelaik eguzkiari mehatxu egiten, jan nahi zuela, osoki irentsiko zuela, pentsatzen zuten hori eklipsea esplikatzen zuela. Gauza bera hinduismoan, behaz Indian, grahana gertatzen zen, beren Rahu jainkoa eguzkia jaten hasten zelaik. Eta gauza bera Eskandinaviar mitologian ere, Ragnarok gertatzen zen, Fenrir otsoak eguzkia jaten hasten zelaik. Beraz, hor ikusten dugu zinez beldurra eragiten zuela zibilizazioetan eta jendeak beldurtzen zirela eta esplikazioak aurkitzen zituztela beren mitologietan eta beren jainkoekin, baina nusu etzen gauza polit bat, beldurtzen ziren.
Bueno, hori aldatua da, egiazki, gaur egun beldurtzeaz aratago, aztertu egiten ditugu eklipseak, astronomian eta bertzelako zientzia gaietan zenbat erakutsi diezaguk eguten, ez da, eklipseek. Hortxe ikusten duzu ezkerreko aldean, eguzki eklipsea, 8 eta oraintxe bertan 8 eta 20 minutu, 7 minuturen buruan isildu eginen gara, eta zuen pantalla mugikorrekoa, ordenagailukoa, telebistakoa daukazuen pantalla hori, beltzean ez, eguzken irudiarekin bakarrik utziko dugu, eta hori bai, orain garrantzitsua da, eguzki, egia da, Mikel, justuki minutu horretan, betaurrekoak kentzeko aukera izanen dugula, ez da? Bai, bakarrik eklipse osoa izanen delaik, beraz, berriz aipatzen alditugu, Bizkaian, Araban eta Nafarroako hegoaldean. Bakarrik 100% ikusten delaik, eklipse osoa lortzen delaik, hor kentzen alditugu. Ilargiak osoki gordetzen baitu eguzkiaren argia, eta beraz babesten du gure bista eta gure begiak babesten ditu ere bai. Gure Euskal Telebistako kamerek ere badituzte, holako filtro bereziak paratuak, gure realizazioko taldeak eta sekulako lana egin du, gaur seinalea uzuei eman ahal izateko, eta hoxe, 8 eta 21 minutu, guti falta da, 8 eta 27 minutuan izanen da eguzki eklipse osoa, ilunduko du, bat-batean gaua izanen da, animaliekin ikusiko dugu zer gertatzen den, ea ze reakzio duten, ikusiko dugu baita ere, gutako bakoitzak ere zer sentitzen duen, ezta? Ze eklipseak badu sentsaziotik eta bizipenetik ere, ezta, Mikel? Zuke astrofisikari moduan nola bizi duzu, zer sentitzen ari zara eklipse honi begira? Biziki konten da ikuskizun zoragarria zinez, guai ari gira senditzen ere hozen nahi dela pixkat, ez? Bai, nabaritzen dugu hemen, Arabako eskina honetan, egiazki, ari du. Hasten da, hosten, ikusten dugu iluntzen ere. Beraz, zinez ikuskizun zoragarria eta nik ikusi nahi hori eta astrofisikari bezala, ez da usu ikusten, ez da maiz ikusten olako ikuskizun bat. Beraz, bai, baliatuko dugu untsa. Gomendatuko dizuegu mesedez, mugikorrarekin argazke egiteko ere, jar iezazkiezue mugikorrei, betaurreko homologatuak, betaurreko berezi horiek kamerei, ere bai argazki kamerak, bideokamerak guztiak, mesedez, begia bakarrik ez denek behar dute, betaurreko berezi horiek izan. Hortxe ikusten dugu eskuineko aldean, bikote hori, musika entzunez ari dira, baina betaurreko berezi horiekin, Saguesen Donostian, garrantzitsua aski gu Arabako Astronomia Elkartean gaude, Iturrietako behatokian, aguraindik hurbil, hementxetik ari gara, Mikel Faltxa astrofisikaria eta biok erretransmisio honen kontakizuna egiten, da hemen dagoeneko, nabaritzen dugu desente iluntzen ari dela, temperatura ez haunitz, baina bai, pixka bat freskatu da, etorri garenean 40 gradu genituen hemen, galtza motxetan gaude, biok Mikel, eta orain ari du pixka bat freskatzen. Ari da freskatzen, eta ari da iluntzen. Eta, bai, zoragarria da zinez. Ni kontent horren ikustia baikotz eta ikusiko dugu. Aipatu duzu bai, nola mitologiak eta baduen bere garrantzia izan duen, gizakiek eklipseak izan zituzten duela 5.000 urte baino gehiago, adituek Kristo aintzinetik 3.340ko azaroren 30ean aipatzen dute eklipsaren lehenbiziko data moduan, historiako erregistrorik zaharrena da. Eklipsek astronomiaren garapenean lagundu zuten, zibilizazio batzuk fenomeno horiek beldurgarritzat jotzetik, Mikelek aipatzen zuen bezala, sistematikoki behatzera eta iragar zitezkela deskubritzera pasatu ziren. Iturrietatik aguraindik gu gauden lekutik, gure kamerariak gorkak bidaltzen duen seinalea duzue hauxe da, ilunabarreko 8 eta 23 minutuan, eguzkiak duen irudia, eguzki eklipse osoa gertatzeko minutu eskaxak falta dira. 8 eta 24, 3 minutu bertzarik ez, iluntzeko. Hasieran aipatu dugu, 2 gaueko eguna dela gaurkoa, abuztuaren 12 eta berehala izanen da lehenbiziko gaua, gero ja egiazki iluntzen duenean izanen da 2. gaua, baina hortxe jende guztia prest, Saguesen lurrean jarrita, denak eguzitako betaurreko berezi homologatu horiekin eta ikusten duzue. Azken aldiz errepikatuko dugu, Mikel, ze fase ikusiko dugu orain. Hau zer da eta hurrengo 3 faseak zeintzuk izanen dira? Bai, orain ikusten duguna da bez, azken eraztuna, azken eguzki zatia,
ageri dena ono. Eta gero pixkanaka ilargiak dena gordetuko du. Eta ikusiko dugu doi-doia pasatzen delaik eguzki argia. Beraz, ilargien gainazala ez baita irregularra baita kratereengatik. Ikusiko ditugu argi perlak, argi puntu distiratzu batzu. Eta eguzki argia pasatuko baita kratereetaik. Eta mendi batzu ere ikutuko dituzte. Ikutuko dute eguzkien argia, eta hor ikusiko dugu argi eraztun hori puntu distiratzu batzuekin, bailiko perlak deitzen dena. Eta azken mementuan perla bat bakarrik ikusiko dugu. Eta perla hori itzaliko delaik eklipse osoan izanen gira. Eta hor da ikuskizun zoragarria eta garrantzitsuena eguzki koroa ikusteko, eta ezinbestekoa eta sekulako ikuskizuna izanen baita, historikoa Josebak erranduen bezala. Ilunabarreko 8:26 minutu orantxe. 2026ko abuztuaren 12 da gaur, eta minutu bat bertzerik ez da falta. Hortxe ikusten duzu ezkerreko aldean kaskantetik ailegatzen zaigun irudia, eguzki eklipse osoa izateko. Minutu eskas bat, momentu historiko hau ailegatzeko. Noiztik ari garen EITB-en momentu honen berri ematen. Zenbateko baliabideak jarri ditugun EITB-en zuei irudi hau emateko. Iritsi da momentu batetik bertzera, minutu erdi batean ilundu eginen du, eta Mikelek astrofisikarek aipatutako fase horiek guztiak ikusi ahal izanen ditugu. Oraintxe da momentua, ikusiko duguna, bailiko perla, diamantezko eraztuna, eta eguzki koroa, horiek guztiak ohartu zaitezte berehala ezkerreko aldean nola agertuko diren, bailiko perlak, diamantezko eraztuna, azken aizpi horrekin eguzki koroa osorik eta gero berriz ere buelta. Ea animaliek zer egiten duten, ea guk zer sentitzen dugun, eta momentu hau zuei Euskal Telebistan, gure telebista publikoan erakusteko isilik geldituko gara. Gozatu dezagun momentu historiko honetaz. 2026ko abuztuak 12, 8:27 minutu, gozatu eguzki eklipse osoaz. ¿Se pueden apagar estas luces, chicos? Nuestro.
Zuk erran eta hasiko gara. Bagoaz berriz ere. ...2026ko abuztuaren 12, Ilunabarreko 8 eta 32 minutu oraintxe gertatu da. Ilundu du 8:30 eta berriz argitzen ari da. Ikusi dugu eguzki eklipse osoa. Euskal Herrian inoiz ikusi den fenomeno astronomikorik ikusgarriena. 3 urte baino gehiago beharko dira hau berriz ikusteko. Mikel Falxa, astrofisikaria, zenbat gozatu duzun, Bai, nik gozatu, zinez izan da harrigarria, txundigarria edo itzela, gertzen duzien bezala, zinez ikuskizun eder bat. Eta bai, unkitu nu, nien espero hain unkitia izaitia, baina zinez ikusi dut kasik baginila zilo beltz bat bere akrezio diskoarekin inguruan eta irudi biziki ederra astrofisikari baten dako eta denen dako, baina bai, zinez ikuskizun zoragarria. Galeako lur muturreko irudia dituzue hauetxek, ilundu du hor ere, eta ezkerrean berriz ere agertzen ari da eguzkia. Gu Arabako astronomia elkartean gaude, Iturrietako behatokian, agurrendik hurbil, hemen jendeak txalo egin du eta zenbat gainera, eta Sendabiban ere Nafarroko bardan jendeak txaloka hartu du eklipsea, eta seguru Euskal Herrian zuek zaudete lekuan ere, bate baino gehiagok txalo zaparrada ederra eman diola gaurko eklipse oso honi. Eguzki eklipse osoari. Argia berreskuratzen ari da berriz ere pixkanaga Euskal Herria, eta orain zer, Mikel, oraingo faseak, horrezkerran ditugun irudi horrenak, zeintzuk izanen dira? Izanen dira faseak, baina alderantziz orain. Beraz, ilargiak utziko du lekua eguzkiari eta berriz ikusiko dugu ezautzen dugun eguzkia, biziki distiratsoa, eta berriz ez dena behatu behar betaurrekoik gabe. Errepekatu ezagun hori, behin eta berriz ari gara aipatzen, baino egiazki garrantzitsua da, ondorio larriak izan ditzake gure bistan, gure ikusmenean, eta garrantzitsua da. Orain da momentua, oraindik ere, betaurrekoekin jarraitzeko, Mikel. Bai, betaurrekoekin segitu behar da, zeren eta eklipse oso momentua pasatu dugu. Eta hor bakarrik ilargiak osoki gordetzen zin eta gure begiak babesten. Baina orain pentsatu behar duzie, hastapenean bezala segituko duela, beraz eguzkiarria pasatuko da, eta geho eta gehiago, beraz betaurrekoak bai ala bai baliatu behar dira hor. Araban txalo zaparra da derra izan da, Iturrietako behatokian, Nafarroan, Sendabiban ere bai, ea Donostian zer gertatu den. Ane Urresti, Saguez, horre txalo zaparra da batekin, jaso baldu jendeak eguzki eklipse osoa? Bueno, a ber, esango nuke, hemen txaloak egon dira, oiuak egon dira, baina jendea pixka bat ere, bueno, ez da nezizen totala izan, jendea pixka bat, ez dela guztiz pozik gelditu, baina hala ere partziala oso polita izan dago ikusten egon gara, eta hemen atzean dugu kuadrilla bat esango digutena ea zer iruditu zaien, baina benetan, hau da, totala ez den izan bitartean, hau da, partziala izan dugunez, ea zer iruditu zaien. A ber, kuadrilla, zer iruditu zaizue eklipsea egitan? Bueno, pixka motza, baina mono disfrutable, ez? Ondo? Bai, espero dugu betaurreko onak aukeratu dugun, porque bestela, akabo, no? Ze iruditu zaizuei?
Zuk esan didazu, ez zarela guztiz pozik gelditu ikusi dugunarekin. Piskat hobeto espero nuen, hain bo gehiago, hain beste eman diote bombo. Ba, ez dela horre. Bai, piskat nekeda bai plantxau. Baina, bazenekiten, Donostin ez zela totala izango eta partziala izango zela. Hala ere hona etorri zarete, donostiarrak zarete? Bai, hemengoak, da bagenekin, da hala ere jitxigia, momentua merezizun. Hala ere, Donosti ikusteko leku honena zagoez, ez da? Bai, ikuste, nola betea dagoen, orain ja jendea ja badago juten, baina kristalon jendetza egon da hemen. Eta orain hemen DJ-a dugu, hemen geldituko zarete, edo ze asmo duzue gaur? Tartetxoa gelituko, batez ere jendea ja jundezan, lekua guztu eta ja tranquilamente buelta egiteko. Zuk etxera? Etxera faltzea eta deskantzatzea bihar lan egite dugu, así que listo. Zer barkatu? Ez, leheno... Apurtu intzaizu! Lehenola banatu. Ikantzeko betartekoak, ez gaukagun denentzat betartekoak, 2 pertsonentzako. Bueno, bakoitzak aukera desberdinak aurkitu ditu, zuek aukera hori ongi egin duzue eta orain gozatu eta disfrutatu oraingo festa honetaz, ezta? Eskerrik asko. Zuri. Ba, ikusi duzuenez bakoitzak ikusi du egin du izan duena hemen. Egisa da zagoezen, jendea betorreko faltan egon dela, baina bakoitzak izan duena egin du eta lortu dugu. Momentuz ez da ambulantziarik hemendik eta ez da inorritxu gelditu ematen duenez. Naiz eta sintomak ondoren iritsiko diren, baina espero dugu mesedez. Beraz, hemen geldituko gara eta hemengo jendeak nola gozatzen duen urrengo minutuetan. Ane Urresti, eskerrik asko eta horreko konexioan kontatuko diguzu zuk zer horrek nola bizi izan duzuen gaurko eklipse hau. Ilunabarreko 8:37 minutu, zuzenen ari gatzaizkizue, ETV On plataforman gaurko eguzki eklipse oso hau. Momentu historiko hau, fenomeno astronomiko ikusgarri hau kontatzen da hauxe da Nafarroatik, kaskantetik, Nafarroatik aliagatzen ari zaigun seinalea. Hor, Saguesen, Mikel Falxa, astrofisikaria, aipatu digute batek baino gehiago, ez direla behar bada, agitz konforme gelditu, ez dutelakoz Donostiatik euneko usterik izan. Guk hemen Arabatik osorek ikusi dugu, gozatu dugu, oiu eta txalo artean hartu dugu, baina desberdintasuna handia dago, euneko ikusi edo euneko 99 kakotx 95 ikusi. Zergatik alako diferentzia hain portzentaje txikietan? Bai, desberdintasun aski handia egiten du, eguzkiaren argia biziki potentea baita, indartsua baita. Eta beraz, euneko bata horrek aski da zuen begien itxutzeko. Beraz, zinez behartzen euneko eguna ukan. Eta Arabatik ikusi edo Nafarroatik edo iparraldean badakit ere enelagunek hori ikusi dutela, eklipse partziala, baina ez du euneko eguna, ez da euneko eguna bezain edera ikusteko. Ez baitira betaurrekoak kentzen al, eta ez baita eguzkiaren argia ono pasatzen baita. Eta biziki potentea baita, begiak erretzen dira, eta ez da bat ere ikusizun eta esperientzia bera. Oraindik ez da akabatu, eguzki eklipse osoa, hortxe da, etorri bezala joan ere ginen baita, ilargia eta berriz ere eguzkia begibistan utziko du. Gaur zerua oskarbi, denak euneko unean ikus ziteken lekutatik ikusi ahal izan dugu, eta eskuineko aldean duzuen irudia da Galea Lurmuturra. Bizkaiko kostan, getxo inguru horretan, zenbat jende dagoen hor, autokarabanekin ikusten genituen, denak horrat arrimatuta ikusteko horrere leku ederra zen, eta berezia hortik ikusteko. Goazen Nafarroara, goazen Bardeetara, Sendabibara, antxe dugulako Gorka Granado. Arratsaldeon Gorka, zuk zer horrek nola bizi izan duzu, eklipsea, konta eguzu? Arratsaldeon Joseba, ederra izan da, hemen bizi duguna, euneko eguzki eklipseaz gozatzeko aukera izan dugu, eta zuek ideia bat egiteko, izan da, hegazkin batek lurra hartzen duenean, nola bertako bideiari denek txalo egiten duten, berdina baino masifikatuta, 6.000 pertsona izan baitira hemen eguzki eklipsea
bizitzen, eta behin dena ilunduta isiltasuna, izan da nagusi, minutu bateko isiltasuna, eman da, eta benetan momentu ederra izan da, eta ben bikotea daukagu, Paula eta Ales, arratsaldeon, gurekin izan direla, eklipse hau bizitzen, arratsaldeon. Kaixo, bai. Zer moduz bizi duzue zuek gaurko eklipsea? Ba, oso polita izan da, oza, niretzat, markatu, minutu hori bai izan da oso espirituala eta isiltasun hori nabaritu da energia asko eta enkantatu zait hori, bai. Ba, izugarria, izan da izugarria eta agian aldi bakarra ikusteko izaten dugu bizitzan eta asko disfrutatu dugu. Momentuen behin bizitzeko kontua izan da gaurkoa eta momentu beretan berezia ez dakit horrelako zerbait espero zenuten. Nik behintzat ez nuen horrelako irudi bat espero, ez dakizuek? Pelikula bat bezala izan da, nik begiratu dut eta ileak puntan jarri zaizkit, izan da oso gogorra eta polita, niretzat bai. Gainera lagunekin partekatzea, horrelako momentua berezia eta gogora, azteko ez modukoa. Bai, etorri gara familiarekin eta lagunekin eta oso ongi pasa dugu, izan da... Oso polita. Guztiz oztopatu duenean, sentitu dugun energia izan da ikaragarria. Energia kontuak beraz gora eta bera, eskerrik asko bikote, gurekin izateagatik, eta gozatu gaurko iluntzeaz. Guk hemen jarraituko dugu, jende gehiagoren bila, erreakzio gehiagoren bila, baina benetan, izugarria izan da eta oso ederra gaur iluntzean ikusi dugun, hemen bardetatik gozatu izan dugun irudia. Ailegatzen zaigu bai Gorka zure emozio hori, zuk ere biziki ederra izan dela sentitu duzula, eta hortxe ikusten dugu jarraitzen dugu, 8:42 minutu Kaskantetik, Nafarroaren herriberatik ailegatzen zaigun irudia da hause, eta oraindik ez da bukatu, Mikel, oraindik falta da, ez da? Eguzki eklipsea osoa bai, minututa zerbaitean ikusi ahal izan dugu, Fiteron izan da eklipsea luzeen ikusteko aukera, eta bertzelekuetan, minutu bat eskas, gehiago gutixago, baina hori izan da aukera. Eta oraindik segitzen du, oraindik ere berriz eguzki osorik agertu ate, beharko ditu minutu batzuk pasatu. Bai, beharko ditu minutu batzuk pasatu, da eklipse osoa ino, arribatu bezala, ostion bezala, hasi zen ordu bat goizago, eta goitatu behar dugu oren bat, eguzki oso bat ikusteko, eta ilargiak bere bidaia segituko du. Eklipsaren ondotik, Pertseiden izar euria. Gaur, gauza bat aski ez eta bi izanen ditugu ederrak. Eskuinean, galea lurmuturreko irudiak ikusten ditugun bitartean, eta ezkerreko aldean nola dagoen eguzkia momentu den ikusten dugun bitartean, konta iguzu, Mikel, astrofizikari moduan, zer da Pertseiden izar euria, zer da gero ikusiko dugun hau? Beraz, Perseidak gertatzen dira, lujaren orbita hauts laino bat zeharkatzen duelaik. Eta hauts laino hori, beraz, partikula dira harritipiak, eta hor dira harritipi horrek zeren eta kometa bat pasatu zen duela zonbait urte, eta utzi zuen hatz bat, beraz, odei bat, partikulekin eta hauts harritipiekin nahi baduzie. Eta lujak odei hori zeharkatzen duelaik, atmosferan sartzen dira harritipi horiek eta guk ikusten ditugu izar iheskorrak bezala. Izar iheskorrak beti harritipiak dira, espaziotik egiten direnak eta atmosferan sartzen direlaik, frikzioengatik erretzen dira eta guk ikusten ditugu puntu distiratsu batzu bezala erortzen direnak zeruan eta zerua zeharkatzen dutenak. Eta gaur gauean ikusiko dugu hori Perseida ere, Perseidak ikusiko ditugu gaur gauean ere, eta bihar hartzio, uste dut agorrilaen 13 hartzio segitzen duela, beraz beste ikuskizun bat baliatzeko. Ilunabarreko 9:15 gutxi oraintxe, goazen Gipuzkoako hiriburura berriz ere, goazen Donostiara, Saguesen delako, Ane Urresti, arratsaldeon Ane, norekin zaude, zer giro? Bai, hemen ja giroa gutxi gora bera moteltzen doa, baina hemen jendeak plan bikaina izan du, hona etorri, eta hemen afaltzeko plana, hemen daude Groseko familia bat, eta hemen du gurekin Naia nola zaude?
Kaixo, ondo. Lan bikaina, hona etorri, tortilla bat afaldu. Bai ba, hemen txitorria, eklipsea ikustea, eta eguzki hartzea pixka baita ere. Zer utzu zaizu eklipsea? Oso ondo, politxa izan da, gainek egun ja ez genula totalitatean ikusiko, baina bueno, politxa. Eta betaurrekoak ongi jarrita izan dituzu? Bai, EITB-ko betaurrekoak eman dizkigute, eta ondo, eta jazta. Ematen duenez, gure bizitzan bakarra ikusiko duguna izango da. Zer iruditzen zaizu hori? Ikusi beharrekoa edo? Esperientzia bat bizitzekoa, eta hoi, listo. Eta behin bizitakoa, eta hoi, familiakin bizitzeko, lagunekin, bueno, hau ez da justo bene familia, baina izan hanekin laguna baita, dela, eta honea etorria. Plan bikaina hemen Zaguezen hurbiltzekoa, zergatik Zaguez, eta ez beste leku bat adibidez Igeldo edo pasealekua, zergatik Zaguez? Ba, etxetik gertu zegolako eta kriston bizta ditulako. Horregatik izan dago. Eta nahi orain DJ bat dagoelako, eta hemen disfrutatu ahal izango duzuelako DJ-a. Baita. Hori ere, beraz, utziko zaituztegu afaltzen, eta gozatzen gaurko egunaz. Eta, bueno, eklipsea gogoratzeko izango danez, gelditu horrekin eta gelditu gaurko egun honekin. Beraz, bukatu ongi eguna, eta bueno, hurrengo baten ikusiko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko Ane Urresti, zoragarria egiten aritzaren lana, eta zoragarria EITB-ek hor Zaguezen antolatu duen eklipse gau berezia. Jon Gomez Garai esatari aurkezle lanetan, eta DJ Makalaren musika doinua gero, eta protagonista hauxe. Iruditan duztue, erdi-zerdi, eguzkia. Eskuineko aldean ikusten duzue, Arabako Astronomia Elkarteko irudia, Iturrietako beotokian. Gu hortxe gaude, hauen ondo-ondoan gaude, Mikel Falxa astrofizikaria eta biok, eta ikusten duzue, zuzeneko seinalea zein den. Mikel, eklipse honi esker, eguzkia zientifikoki aztertu ahal izanen da, ze eklipse oso batean lortutako irudiak ikerketa astronomikoetarako erabiltzen aldire. Ez da garrantzitsua izan da historian zehar, zientifikoki ikerketa unitz egin ahal izan dira eklipsei esker. Bai, garrantzia ukandu historian zehar, zientzian dako. Eklipse osoa lortzen delarik, ez baita eguzkiain argia pasatzen, eta beraz ikusi duzuen bezala, ehuneko ehuna ikusi dutenen dako. Ikusten da eguzkiain koroa, eguzki koro hori, eta ez baita ikusten al eklipsei gabe, ikertzen alda ze elementu diren eklipse koroan. Eta adibidez, izan da 1878an, Pierre Jantzenek eta Norman Lockyer, behar zientzialariak, eguzkia ikertzen zutenak, joan ziren eklipse oso baten ikustia, Indian, eta spektroskopiako teknikak baliatuz, identifikatu zuten lehen aldikotz helioa, elementua, eta hor ikusi zen, hor aurkitia izan zen helioa, eta hartako helio deitu zuten, helioz, grezieraz eguzki egan nahi baitu eta helio elementua deitu zuten. Baina adibidez ene arloain aipatzeko ere, ene espezializazioa aipatzeko, beraz nik uhain gravitazionala eta erlatibitate orokorra lantzen dut. Eta izan da ere 1919an Eddingtonen eksperimentua. Eta hor erakutsi zuten erlatibitate orokorrain efektu nagusi bat, beraz erlatibitate orokorra Einsteinen teoria dena. Eta erakutsi zuten espazio denboraren makurdura. Eta hori erakusten altzuten izarren posizioa kanbiatzen baita. Beraz, eklipsea ikusten dugulaik gaua balitz bezala izarrak agertzen dira, gibeletik, atzetik. Eta beraz, efektu hori eklipsea baliatu dute erakusteko izarren irudia desbideratzen dela eguzkia ondoan delaik eguzkiak makurtzen baitu espazioa. 2026ko abuztoren 12 gaur, bederatziak 10 gutxi orantxe, zuzenean ari gatzaizkizue, hau kontatzen, Mikel Falxa astrofizikaria, zenbat ere garen ikasten zurekin, Mikel, eskerra unitz. Goazen berriz ere kalera, Gorkaren gana okerrezpa naiz, senda biban dugu gure reportaria, Gorka Granado, arratsaldeon, konta iguzu, bai, zure gana guaz, Gorka, konta iguzu. Bai, arratsaldean Joseba. Bueno, gu bazpa, eguzkitakoak
asko mugitu gabe, hemen gertu ba ezpada, nire oraindik beldur pixkatera ere ematen dit, eguzkiari begiratzeak. Eta bada espada, hemeneko gara prest. Eta errenteriko lagun batekin egin dugu topo, Arratsaldeon hemen gerturatu. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, esan diazu, errenteriko zaretela, ona etorri zaretela, eguzki eklipse honekin gozatzera, nolako izan da, osegatik aukeratu zue Sendabiba? Printzipioz, banegenekielako gaua hemen luzeagoa izango zala beste toki batzutan baino, eta aurreko beto gozatzeko eguna aprobetxatzeko ja Sendabiban egoteko, eta gero ja Sendabiba eta gero eklipsa ikusi eta bizitu. Eta gero hemendik ere Perseidak oso ondo ikusten dira, gaur gauean ere gau berezia da horretako, eta aprobetxatu dugu dena batera egiteko eta eguna borobiltzeko. Plan ederra orduan, familian egiteko, nolako iruditu zaizu gaurko eklipse historiko hau? Egia esan emozionatu naizela, ez da espero zen nuena, niri politagoa iruditu zait, txukunagoa, ez dakit, emozionatu indit pilo bat, eta horrek ere pozik ikusi ditut, eta horrek oraindik gehiago emozionatzea dizu. Eta aurrek ere ze sentsazio, nola bizi dute gaurko eguna? Ez zekiten zer gertatuko zen, baina ez zer ikusiko zuten. Orduan, ez uste horrekin, pixkat asko gustatu zaie, oso pozik gelitu dira, baina motxa egin zaie. Gaua. Minutu eskaseko kontua izan da, baina asko gozatzeko momentua ere izan da gaurkoa. Gero ere, jakin dugu, Janus Lesterren kontzertua izango dela, eta ekintza ugari antolatu dituzte hemen inguruan, eklipse honi jarraipena emateko, zein da zuen plana gaurko gauerako? Printzipioz, hemendik gelituko gara pixkat kontzertuak ikusteko, eta gero Perseidak ikusteko bizita gidatu bat omen dago Sendabibako beko zonaldean Amarterritan, eta ara jetxiko gara gero, eta hortik ja etxera. Oso. Bide luzea oraindik. Oso ondo, eskerrik asko eta ondo bukatu eguna. Zuei. Eskerrik asko. Eta guk hemen jarraituko dugu, pixka batean gehiago oraindik euskaraz zuei dena kontatzeko Sendabibatik, Joseba. Eskerrik asko Gorka Granado, eta aipatzen zuen emakume horrek, espero baino hobea izan dela beretzat esperientzia, eta guk gaude leku honetan, Arabako Astronomia Elkartean gaude Iturrietako behatokian irudi hau hortik ari gara ematen. Mikel, guk ere onik bederen, espero baino hobea izan dut esperientzia, zuk ere bai? Bai, nik ere bai, ba. Ederra izan da bai, 114 urtean Euskal Herritik ikusi den lehenbiziko eguzki eklipse osoa izan da gaurkoa. Euskal Herritik ikusi ahal izan zen azkena, 1912 urtean izan zen. Mikel, astrofizikaria jakin duz azaltzen hau. Zerbatero gertatzen dira eklipseak, zergatik dira hain guti eklipseak, eta ze eklipse mota daude? Beraz, ez dira, badira eklipse asko azkenean. Uste dugun, baino gehiago. 6 hilabetero gertatzen baita eklipse sasoina. Ara. Eta horren ulertzeko behar da, ene ustez, animazio batekin hobekio da esplikatzeko, irudi baten ukaitia untsa ikusteko ze animaziorik ez, baina hor, galea lurmuturreko irudi zoragarri hau dugu, horre guztia sartzen ari delarik, horrekin kontatu beharko diguzu. Bai, inen dugu. Eta ulertu behar da, bakarrik, behaz, pentsatzen duzie eguzkia eta luja, eguzkiaen inguruan orbitan ari dena, eta gero ilargia lujaren inguruan. Beraz, badituzue bi orbita horrek, eta ilargian orbitak badu inklinazio bat. Beraz horrek erran nahi du, bi orbitak gurutzatzen aldirela bakarrik 2 aldiz urtean. Beraz, 6 hilabetero eklipse sasoina ukaiten aldugu. Baina gauza da, ez direla beti perfektuki lerrokatiak. Eta ez direlaik perfektuki lerrokatiak, ez dugu gaurko itzal oso haukanen, eta ez dugu ber ikuskizuna ikusiko. Eta horik deitzen dira eklipse partzialak. Batzutan bakarrik partzialak izanen dira lurran gainean. Eta badira behaz eklipse mota desberdinak, eta beste eklipse mota nagusi bat eraztun eklipsea deitzen da. Eta eraztun eklipseak deitzen dira ilargia gutarik urrunago delaik. Pentsatu behar baita, ilargien orbita ez dela zirkulu perfektu bat. Elipse bat egiten du. Eta elipsean baditu, bere elipse orbitan badu puntu hurbil bat eta puntu urrun bat. Eta urruna delaik
ezin du eguzkia osoki gordetzen, osoki estaltzen, eta hor, ono agertzen da eraztun hori, beraz eguzki argi eraztun hori, eta ez dugu osoki gordetzen gaur bezala. Eta hori, eraztun eklipseak dira. Eta erran behar da, 2082an eraztun eklipse bat izanen dela eskualerian ono, beraz, hemendik pasatuko dena. Baina ez da osoa gaurkoa bezala izanen, eta ez da berri ikuskizuna. Egia da, ze urrengo eklipse, eguzki eklipse osoa 2180 urtean izanen da. 300 urte baino gehiagora, ez? Ordura arte itxaron beharko dugu Euskal Herritik bertze eguzki eklipse oso bat ikusteko, eta horregatik justuki izan da hain garrantzitsua gaurko gertaera astronomiko hau. Hortxe irudiak, eskuineko aldean eta ezkerreko aldean ikusten dituzue, jendea poliki-poliki bazakit urruntzen ari da, batzuk etxe alderako martxa hartzen, ezkerrean Bizkaiko galea lurmuturra ikusten duzue, Getxon, toki paraje zoragarria berez, eta gaur bereziki polita bihurtu dena eklipse honekin. Mikel, aipatzen genuen eklipseen garrantzia haundia dela arrazoia haunitzengatik, ezta? Bai, gaurko eklipsea garrantzitsua da historikoa baita. Eta gure bizitzako eklipse bakarra izanen baita. Eta beraz, eraztun eklipse hori ikusiko dugu 2080an, baina ez da ber ikuskizuna izanen. Eta ahantzi dut aipatzea ere, xantza dugula alako eklipse baten ikustea, hemen lurrean, zeren eta hilarriak eta iguzkiak kasualitatez zinez ber neurria badute zeruan. Eta hartako hilarriak osoki gordetzen aldu iguzkia. Beraz, urgunago delaik ez du osoki gordetzen. Eta hori eraztun eklipsea sortzen du. Baina adibidez Marten ere izaiten aldira, ikusten aldira eklipseak, eguzki eklipseak, eta robota tipia, rover tipia Perseverance deitzen dena, filmatu du Marten eklipse bat, beraz Phobos dena Marteko satelite bat, eguzkiain aintzinetik pasatzen delaik, badugu bideo bat, egiazko bideo bat, erakusten dina nolakoa den Marte eklipse bat, eta erraiten alauziet ez dela hemengoa bezain polita. Lurreko eta gure hilargeen eklipseat eta iguzki eklipseat zinez ederrenak dira. Zuzeneko irudia duzue, hortxe ikusten duzuena, 3 minutu bertzerik ez, gaueko 9:00 eta Bizkaiko kostako irudia da hau, galea lurmuturra Getxo inguru horretan, eta, bueno, ez dago oskarbi ere zerua, laino pixka batzuk ematen du badirela, ezta? Baina eguraldi ederra, gaur Euskal Herri osoan izan da eguraldi ederra, zerua jaia denean izan da garbi, eta gozatu ahal izan dugu eguzki eklipse zoragarri hau. Errepikatuko dugu, 114 urtean Euskal Herritik ikusi ahal izan dugun lehenbiziko eguzki eklipse osoa izan dela. Azkena, 1912 urtean izan zen, eta eklipse honen ondotik 2180 urtera arte itxoin beharko dugu bertze bat ikusteko. Bi 2026ko abuztuaren 12 gaur, asteazkena, ilunabarreko 9:00 2 minutu bertzerik ez dira falta, arratsalde on deizuela eta ongi etorri ETV batera berriz harrimanatu zareten guztioi, ETV baten eta ETV on plataforman aldi berean zuzenean ari gatzaizkizue. Euskal Herrian inoiz ikusi den fenomeno astronomikorik ikusgarriena kontatzen ari gara. Galea lurmuturra iruditan duzuen hau, Bizkaiko kostaan, Getxo inguruan, hortxe zenbat autokarabana, zenbat jendek hartu duen atzotik edo duela 2 egunetik ere, aitzakia hau, eklipse ikusteaz gain, plana egiteko ezta,
Euskal Herritik bakarrik ez, estatu mailatik eta mundu osotik etorri zaigu Euskal Herrira jendea. Euskal Herria munduko lekurik onenetakoa baita eklipsea behatzeko, eklipsearen ibilbidearen amaieran ailegatuko baita lehorrera. Araba izan da Euskal Lurralderik privilegiatuna, Arabar probintziaren zatia handi batean eklipsea erabat ikusteko aukera izan dugu, guk adibidez hemen Arabako astronomia elkartean gaude, Iturrietako behatokian, oraindik hurbil, eta hemen bete-betean ikusi eta gozatu ahal izan dugu eklipse hau. Garrantzitsua da, mendebalde, ipar mendebaldeko zeru bertza garbi izatea, eta gaur halaxe izan dugu. Eklipsea, arratsaldeko 7 eta 27 hasi da osotasun horretan, barkatu 8 eta 27 hasi da osotasunean, minutu bat baino gutxiago iraundu, fiteron izan da luzen ikusteko aukera, baina gozagarria izan da leku guztietan. Ikusi ditugu bailiko perla, diamantezko eraztuna, eguzki koroa, fase guztiak, eta orain ikusten duzue, ilundu duela berriz argituko du pixka bat, ze gaur 2 gauen eguna da. Eguzki eklipsaren eguna. Egun historikoa benetan. EITB-en sekulako baliabideak paratu ditugu martxan, gaurko erretransmisioa egiteko, zuzenean gaude, Bizkaian Galea Lurmuturrean, hor ikusten duzue eskuineko aldean irudia, zuzenean gaude, Nafarroan ere, Sendabiba, Nafarroako bardeetan, Donostian ere ari gara, Saguesen EITB kantoratu duen eklipse gau berezian, eta momenturik onenak errepikatuko ditugu. Oraintxe, ETB bat paratu duzuen hoi, mugikorrean, ordenagailuan ikusten ari zareten hoi, arratsalde on daizuela, eta gozatu dezagun, eguzki eklipse oso honek eskaini dizkigun momenturik eder eta goxoenekin. San Jaumetik, Katalunia aldetik, hegazkin batetik iritsi zaizkigun irudiak dira hauek. Hegazkin batetik hartutako irudiak hortxe ari gara ikusten, fase polite hori diamantezko eraztuna, beiliko perla, eguzki koroare oraintxe ikusteko aukera izanen da, San Jaumetik, Katalunia aldetik. Mikel, hau berezia da irudia, ezta? Hegazkin batetik hartua. Bai, egarria da, enakien hegazkin batetik hartzen altzela, hola, hain garbi ikustea. Zer da ikusten dugun hau, arroxa koloreko puntu hori? Eklipse osoa, ene ustez, ez dakit zer den puntu arroz hori. Diamantezko eraztuna izan daiteke? Posible, baina usteut hor fase osoan girela. Gero, jakin behar da ere, eguzkia bere aktivitate zikloain maksimoan dela 2026an. Beraz, eguzki koroa ere asko aktibatua da. Eta hor ikusi duguna gaur ikuskizun biziki polita izan da, zenta eguzki koroa ezinbestekoa ikusia dugu gaur. Eta hor ikusten duzuena, hori eklipse osoa eta biziki edera guk ikusi dugun bezala. Ez dakitzon bat denborakoa izanen den, baina Katalunian ere hemen bezain luzia izanen da, ez minutu batekoa, ala pixkat gehiago. Eta hor ikusten da garbiki eguzki koroa. Eguzki koroa osorik ikusten da honetan, eguzkiaren disko distiratsu hori ezkutuan gelditzen denez, kanpoko atmosfera ikusten da, normalean begi hutsez ikusezina dena, ez da? Hori da, begi hutsez ikusezina dena. Eta beraz, hor betaurrekoak gero izarri behar dira. Baina fase horretan betaurrekoak kentzen aldira. Eta holako eguzki eklipse oso baten ikusteko hor betaurrekoak kentzen dira. Katalunia aldetik ailegatu zaigun irudia duzue. Hauxe San Jaumetik bihali digute, hegazkin batetik hartutako irudia da, bertze hainbat ere ikusiko ditugu, eta errepikatu behar dugu, oraindik ere betaurrekoekin egon behar dugu, Mikel? Bai, oraindik ere hor ikusten duze, hasten dela argiki ikusten, ere behaz argiat doidora hor ikusten dugu diamantezko eraztuna, garbi. Baina hor ene ustez betaurrekoak ezagri behar dira. Hor, hola ikusi dute iparraldean, adibidez. Ipar Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian, bai. Ez baita eklipse osoa. Hor, eklipse partziala ikusten delaik, holako irudi bat ikusten da.
Beraz, hemen zinez ukandugu espektakulu desberdina. Eta hartako jende batzu egonda pixkat ez hain kontent, ez gu bezain kontent, ala gu bezain uros, alako gauza baten ikustea, fenomeno baten ikustea. Hegazkin barrenetik hartutako irudia da, biztan da, hemen ikusten da, Leiotik hartutako irudia dela, San Jaumetik, Katalunia aldetik ailegatu zaiguna, ikusiko ditugu bertzain bat leku ere, Euskal Herria munduko lekurik onenetako bat izan da, eklipse ikusi ahal izateko, zergatik, Mikel, zergatik da gurea, hain toki ona gaurko egunez? Lerrokatze perfektua baiginin, eta lerrokatzeak baiginen zinez ilargipean, itzalpean, eta hori ilargiaren itzala bakarrik eskualeritik perfektuki pasatu da. Erran behar da ere finitzen duela bere bidaia La Palman, behaz Mallorcan, han ere ikusiko dute eklipse potxolo bat, eklipse oso eder bat, eta Espainiako iparraldean ere pixka bat. Ondokoa, Espainian pastuko da Kadizen, beraz Espainiako egoaldean, ala Ipar Afrikatik ere. Hor, behaz, heldu den urtean, agorrilean, uste dut bian edo agorrila abuztua hasieran, pasatuko da berritzala. Beraz, ikusi nahi bauzie, ez diren agaski kontent gaurkoarekin, heldu den urtean beste eklipse oso bat izanen da, baina hegoaldean Kadizera joan beharko dugu. Hori da. 9:06 minutu, zuzeneko irudia duzue, Getxoko Galea Lurmuturretik, eta Euskal Herri osoa ditugu seinalea gaur EITB-ren erretransmisio berezi honetan. Bazter guztietan gaude, zuzenean gaude, eta Bizkaitik goazen Nafarroara, goazen Bardeetara sendabiban dugulakoz, Gorka Granado. Arratsaldeon, Gorka, konta iguzu, zer giro ingurumari horietan? Arratsaldeon, eta ongi esan bezala Euskaldunak zorionekoak gaurko iluntze honetan, hemendik ikusi baitugu gaurkoan eguzki eklipse osoa 100% guk behintzat Bardeetatik. Eta giroa hemen orain zerbait aldatzen hasia da, lehenago giro lasaia bagenuen ere eklipse horri denak begira geundela, orain mugimendu eta musika jartzeko ona etorri dira Marabilak Sound taldekoak, Josu Martin, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gorka, hacemos. Josu, azaldu, nortu zaite zuek, zertara etorri zaite gaurkoan eklipse egun berezi honetara? Gu eta kamerak ikusiko duen bezala, Marabilak Sound gara, kolektibo artistiko bat gara, eta trizikloak eta musika elkartze ditugu modu ibiltarian, eta normalean festiboa, baina gaur, beste giro bat edo beste rollo bat du honek. Gaurko hori ere, festa giro emateko intentzioarekin etorriko zineten. Ez dakit zer esan, Gorka, oso oraindik oso ez dakit unkituan nagoen edo oso arraro da sensazio hau, ze azkenean bakoitzak badu bere bizitzen du modu desberdin batean, orduan nik ez dakit jendean nahi duen festa edo lasai geratu, orduan ez dakit nik uste bakoitzak modu pertsonalea bizitzen duela, orduan responsabilitate edo haundia da zerbait esatea mikrotik edo ze musika jarri edo ez, orduan ni pertsonalki egon naiz oso esan, eta orain zer esango dugolako momentu batean, ez da, ze zaila den zerbait esatea olakotan. Egun berezia bizi dugulako gaurkoan, eklipse historikoa. Hori galdetu nahi nizun ere, nolako izan da, nola bizi duzu zuek, lagun artean bizitzeko aukera izan duzu gaurkoan, nolako izan da momentua? Oso polita, oso unkigarria eta oso pertsonala, ez da, nik uste bakoitzak bizitzen duela modu batean, pertsonalki oso unkitua eta farreak eta, baina gero ailegatua belztasunaren momentua eta izan da geratu gara guztiak ora flipatuak. Eta esaten dizuana, orain unkitua nahuena edo da, ikustea nola bakoitzak, ez dakit, nola bizuen bakoitzak desberdin edo, oso arraroa da bai. Aizu, ze enbidia sanoa, bizikleta, musika, festa edo non, eta gaurkoan ere, eklipse gaunetan, zuekin gozatzeko aukera ere badgaula. Noskin, edo zuen ere, gonbiatu ez zaudete Marabilak Sounden festetara. Oso ondo, mi esker. Zuei, agur, aio. Oso ondo, hemen txegaditze gara gu, beste giro batean, giro bizkat alaiago batean, eta musika festa honetan murgilduko gara hurrengo minutuetan ere. Giro alaia eta besta giroa bai Euskal Herrian gaur eklipsearen aitzakian antolatutako ekitaldi haunitzetan, eta hau Paristik ailegatu segun irudia. Begira, hortxe nintzen hilengo astean eta gaur hemendik ari naiz ikusten ze ederra, elitzake plan txarra izanen
Eiffel dorretik eklipsea ikustea, Mikel? Zu Paris ongi ezagutzen duzu, aski ongi hor bizi izan zera denboraldi batez. Ze irudi ederra, Pariseko hau. Ba, irudi ederra, baina eklipse partziala ukan dute. Euskal Herrian hobea orduan. Bai. Irudi ederra da, gorri-gorri zerua, eta ari zaigu, Euskal Herriko eta munduko hainbat txokotatik ailegatzen nola bizi izan duten eklipse hau, eta Paris, Frantziako hiriburua, hortxe, eguzkia tapatzen ari da, gordetzen ari da, ze momentu honetan, 9:10 minutu diren honetan, dagoeneko ja, Mikel, betaurrekoak kentzen alditugu, eta dagoeneko ja, hor galeako lurmuturan ere ikusten da, ja eguzkia gorde dela, oain ja ez da arriskurik, ez da? Bai, ilunabar normal bat ikusten dugu, eta eguzkia joana da, bere bidaia segitzen du, eta utziko du lekua gauari. Donostiara goaz berriz ere, Saguesen dugu Ane Urresti eta jakine dugu ze giro dagoen horko EITB kantolatutako besta berezi horretan. Ane Urresti, arratsaldeon, konta iguzu, giro goxoa aldago hor? Begira, nik egia esan uste dut oso momentu polita dela, izan ere ez nuen horrelakorik espero, baina hemen jendea animatuta dago, eta jendea bildu da, eta jendea juten ari da, itxaron, mutilak, torri! Zer irutu zaizu eklipsea ba? Nola ikusi duzu eklipsea? Oso polita, hortik ikusi dugu, eta lagunekin plan polita. Eta zuek, zu adibidez, zer dela eta Saguesen, zer irutu zaizu hemen Saguesen ikusi izatea, izan ere bera argentinarra da, eta hemen bizi da, beraz gaur etorri da bere lagunekin ikustera hemen Saguesetik. Zer irutu zaizu hemendik eklipsea ikustea? Bueno, acá en Sagues muy lindo, la verdad. Se estuvo muy tranquilo, las vistas hermosas. Ya se viene con gente que me parece muy especial y eso. Eta zuek, zuri adibidez irutu zaizu, gaur ikusi alizatea, esan didazue partekatu dituzuela betaurrekoak, ala moduz, zer ditu zaizu? Ba, oso bereziak ikusi dugu, ez ditu aurkitu betaurreko bereziak, osea, que lagunekin konpartitu dugu pare bat, eta, kuriosoa, oso. Eta orain ja joaten ari dela, joan dela ja ez dago eguzkirik, zer irutu zaizu eta orain zer da egin behar duzuna aste nagusi honetan, honako egitarago honekin jarraitzeko? Ba, orain afaltzera goaz eta gaua. Ikusten dana, gaur parranda joango zeate? Segurazki. Badara magoia pare bat egon. Baina ez da aste nagusitxoa da, eklipsea izan dela eta hori ospatzeko ez, klaro. Berezia delako eguna gaur, bai. Egun berezia da eta egun berezia denez, parrandara joan beharko zarete, beraz, gozatu eta ondo pasatu. Honek parrandan joaten utziko diegu eta gu hemen geldituko gara, gelditzen diren beste hauekin gozatzen, izan ere orain DJ bat hasiko da eta ikusiko dugu jendea nola animatzen den eta gaurko eguna nola amaitzen duten. Amaituko duzue, Ane, zuk ere bai, beraiekin batean parrandan, seguro, Ane Urresti parrandatzalea da, badakigu pixka bat, eta gaur gozatuko du seguraski gure erretransmisioa bukatzen dugunean, hor gainontzeko guztiekin, DJ Makalaren doinuekin. Galea Lurmuturreko irudiak hauek, eta hauek Sendabibako irudiak. Hortxe gaur besta antolatu dute, eklipsaren aitzakian Euskal Herriko tokia unitzetan, eta nik, Mikel, badut, txikeria bat, jakinmin bat ez da, ze gertatu ote da animaliekin, eguzkia estali den horretan, eguzki eklipse oso horretan, ez da, ipatu dugu animaliek, desberdin jokatu dezaketela eklipse batean, ez, adituek azaldu dute faunaren zati handi bat, eguzki argiak gidatzen duela. Animalia batzuek iluntzean erreakzionatu bertzerik ez dute egiten. Bertze batzuek berriz, iluntasuna eta gaua ailegatzean nahastu egiten dituzte jarduera. Orduan, zer gertatute da adibidez Urdaibaiko biosferako animaliekin, zer gertatute da, hor, Sendadiban dauden lehoi, tigre eta barrekin, edota gure pentze, larre, mendi, baso guztietan, Euskal Herri hortan oso aberatsa da, egiazki aberatsa, zer gertatu ote da animaliekin, baduelako zer ikusia. Eklipseak animalien jokabidearekin, ez da? Bai, ikertua izan da hori eta ikusi dute animaleek kanbiatzen dutela portaeraz. Beraz, estatu batuetan bereziki ikertua izan da, batean 17 espezien portaera ikertu dute. Eta ikusi dute eguneko 75 portaeraz kanbiatzen zuela. Beraz, ziminuak adibidez estresatzen ziren eta uste dut denak estresatzen zirela pixka bat, ez baitute ulertzen ze gertatzen ari den. Eta xoriak isiltzen dira eta bestea animale batzu hasten dira gaueko portaera erakusten, ala baliatzen.
eta xuriak adibidez isiltzen dira. Egia erran nik ez dut hainbeste entzun, hori gaur, protagonismoa utzi baitakot eklipseari, eta kasik iluna barrian ginen, beraz ez dut senditu arras xuriak isiltzen zirela. Baina ikertua izan da, aldi bat behin baino gehiago, eta 2008an ere adibidez bada publikazio zientifiko hori Harrison Rosek egina eta idatzia. Nun zoo baten aberien portaera ikertzen dute, eta hor zehaztasunetan esplikatzen dute ze gertatzen den, eta ze espezie nola reakzionatzen duten, eta artikulu polit bat irakurtzeko. Mikel Falsa, astrofisikaria, zenbat ari garen ikasten gaur zurekin eklipsaren gainean eta gainontzeko bertze gauza unitzen inguruan ere bai. Gaur gainera badakizue eklipsaren ondotik Pertseiden izar euria ere izanen dugula. Gaurkoa gau luzea izanen da zeruzaleentzat eta iluntasunarekin uda bakoitzean gehien espero den fenomenoetako bat hasiko da Pertseiden izar euria edo Donelauren diren malkoak. Eta orain ikusten dituzuen irudiak dira, Sendabiban nola ikusi duten Nafarroako herriberan, Nafarroako bardeetan, momentu hori. Eguzki, eklipse osoa hortxe ikusten duzue, gizon hori, aurra ez dakit seme alaba ozer duen, gizona aur txiki hori besoetan duela, kamerarekin grabatzen ari da, momentu hori osotasunean itzalia zen momentua izanen da, eguzkia itzalia zela, gordea, ze betaurrek hori gabe zen eta kendu zitezken momentu bakarrak, o minutu terdi hori bakarri zen, ezin zen bertzen inoiz ere kendu, eta hortxe ikusten duzue, hau, okerrezpa naiz, Aitor da gure lankidea, eskuinan dugun hori, Aitor Perez, Euskadi Irratia da bile lankidea, eta hortxe irudiak, denak, mugikorrarekin momentu hori gorde nahian, ez da, guk ere ditugu, Mikel, zuk eta biek ere argazki batzuk, eta hemen temperatura ere jaitsi da, eta hortxe, guztiak telefono mugikorrarekin, bete horrekoak kenduta, hau izan da, 8:30 minutuan, 8:30 eguzki eklipse osoa, Nafarroako Sendabiban nola bizi izan duten argedaseko irudia da, ikusten duzue, ilun dela dena, eta guztiak telefono mugikorrarekin ari dira, momentu berezi hori biltzen, eta hau berriz, irudi hau, Galea Lurmuturrekoa, hortxe autokarabanak gibelean zenbat astroturista etorri diren, Mikel Falsa guregana egunotan, mundu osotik etorri dira, zenbaitek duela urteak hartua zuten lotarako tokia Arabako Errioxan adibidez, eta aitzakia jarri du, ez bakarrik Euskal Herritarrontzat, baizik eta zenbat bisitari turistarentzat ona etortzeko, ez da? Bai, izan dira frango, enela egon batzuk reserbatu nahi zituzten hotelak Gasteizen edo han ingurian, eta dena partitzia zen, dena reserbatzia zen. Beaz, biziki zaila zen leku baten atxemaitea, eta jendeak hasi ziren antolatzen beren bakantzak zinez eklipsean ikusteko. Beraz, dena tapatia zen. Entzun dut, dila 10 urte hasi zirela erreserbatzen hotelak huna jiteko. Beraz, astroturistak deitzen dituzun bezala, bai, hainitz izan dira eta denak huna jinak direnak. Turismoa, astroturismoa ere existitzen da, eta jakina egunotan ikusi ahal izan dugu. Hauxe da momentua, aipatu dugu gaur EITBek Arantzadire laguntzarekin 2 globo bota dituela estratosferara lantziegotik. Irudi hau da, momentu hori lantziegotik horrelaxe bota dugu. Batek 360 graduko 2 kamera zituen, eta bertzeak kamera bat, eta zuzeneko seinalea jasotzeko antena bat hortxe bota dute. Goiti, lehenbiziko globoa 360 graduko arratsaldeko 7 laurden gutxiagotan bota dugu, bigarrena berriz, zuzeneko seinalearena 7 aldera bota dugu, eta hortxe, badoaz gora, globo estratosferikoak 38.000 metrora goitu dira, horretarako barruan sartzen zaien helioa bagitzongi kalkulatu behar izan dugu, kamera hortxe ikusten duzue, nahi dugun altueran eztanda egin dezan, ongi
prestatu behar izan dute antolatzaile eta aditu guztiek. Globoek baizala deitzen den sensore bat daramate eta baita GPS bat ere, baizalak momentu oro non dagoen eta zeina altueretan dagoen erraten digu. Eta webgune baten bidez egiten diogu jarraipena. Hor ikusi duzu, bazoela ikurrina eskubetan ere zera bat, astronauta bat. GPS-ak erortzen den tokiaren berri ematen digu, eta bat erori da dagoeneko, eta berehala ikusiko dugu, ze irudi utzi dizkigun. Globoak lehertzen direnean, erorketa lekura joan behar dugu globoaren bila, eta bidean gara, eta ikusiko dugu berehala. Hortxari dira prestatzen, jaso ditugun irudiak, eta dagoeneko ikusi ditugu, 360 graduko kamerekin grabatutako irudiak izan dira, kamera berezi horrek grabatuak eta emitituak, baina antenan daraman globoak zuzeneko seinalea ere eman digu. Gure aurreikuspena zen da lortu dugu 25.000 metrora arteko irudiak jasotzea. Helburua, eklipseak gure inguruan sortzen duen itzalaren irudiak jasotzea izan da. Normalean, 2 ordu behar izaten dituzte globo hauek 35.000 metrora ailegatzeko eta gero 41 minutu erortzeko berriz. Parakaidaz gisako bat dute kamarek mantsoago erori eta hautsi ez daitezen kamarak. Dena den, kaxa baten barruan doaz eta nahikoa babestuta daude. En fin, hortxe duzu irudia, gaur aipatu bezala, globo estratosferikoak bota ditugu estratosferara. Mikel, azalduko dugu estratosfera zer den eta irudi hauen balioa zein den? Bai, estratosfera da lurrain atmosferan geruza bat, behaz bigarren geruza, gu troposferan bizigira. Eta estratosferan joiten diren globoak senitzen dute atmosfera egonkorrago bat, beraz, eguraldi egonkorrago bat, eta hartako maiz, usu igortzen dira globo estratosferikoak eguraldian ikertzeko, behaz globo meteorologikoak. Eta guretako biziki garrantzitsua zen igortzia globo bat, ez baita eguraldia egonkorra baita eta eklipsean ikusteko lainurik gabe eta eguzki zeru garbi baten ukaiteko estratosferan xantza gehiago ukanen dugu. Beraz, irudi horik ez dakit nolakoak izanen diren, baina seurniz biziki politak izanen dira, espero dut. Dudarik ez, ikusi ditugu, haunitz mugitzen zirela, hori bai, dagoeneko ikusi dituguna, baina hortxe, EITB arantza diren laguntzarekin, 2 globo estratosferiko bota dituela, lantziegotik 30.000 eta 35.000 bat metroko altuerara. Eklipsearen bertze ikuspegi bat emateko. Eta orain duzuen ikuspegia, eskuineko aldean sendabiba, Nafarroako bardeetan, eta ezkerreko aldean eguzkia. Bete-betean, Mikel? Bete-betean, finida eklipsia, eta etxeak joiten algira. Ez da egia baliatu behar da Perseiden gaua. Egon behar zizte gauan ikusteko, gaueko zerua ikusteko eta behatzeko izar ieskor asko ikusiko baitira. Solastu gaitezen horri buruz, eklipsea akabatu da bai, eta dagoeneko jendeari da bere trastoak eta jasotzen, eta gu hemen Araban gara, Arabako astronomia elkartean gaude, Iturrietako behatokian, agura indik hurbil, da gure inguruan jendea unitz izan da, eta poliki-poliki guztiak eta haien aulkiak, eta haien tresna guztiak jaso, eta ja etxerako bidean doaz, baina erramarko digu gelditzeko, ze aipatu dugu Pertseiren izar euria izanen dela, gaurkoa gaur luzea izanen da, zeru zalentzat, ze iluntasunarekin, guantxe momentu batetik bertzera, uda bakoitzean gehien espero den fenomenoetako bat hasiko da, Pertseiren izar euria edo done lauren diren malkoak, aipatu guzu, guantxe hitz egingo dugu horri buruz, Mikel, Pertseiden izar euri horri buruz, baina aurrez Donostiara joanen gara, Ane urresti hortxe dugulako pres, Ane, arratsaldeon, ari aldu iluntzen ja, sagues inguru hortan. Bai, hemen ja iluntzen dago eta hemen daukagu kuadrilla bat, orain parranda ambientea duena, hemen dugu Juanan eta bere kuadrilla, Juanenen kuadrilla zelan, ondo? Juanan, ze iruditu zaizu eklipsea? Ikaragarria, behin ikusita eta, betaurrekoekin oso ondo, eta ambiente honen... Betaurrekoak bai edo bai, eh? Bai, oso... Horrekin kontuz izan behar. Egon behar da, beti horrela izatea, eta... Egin dituzu deskantzoak eta bat? Bai. Bale. Eta orain gozatzera eklipse honetaz eta eguna ongi bukatzera. Orain aldezarrea, jun eta gero bueltatu, hemen egon, eta... Hemen kontzertuak... Eta ambiente oso ona,
eta disfrutau. Oso ongi, hau bizitamen bakarrik gertatzen da, beraz, gozatu egun honetaz, ongi pasa, bale? Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko zueit, eskerrik asko Ane Urresti egin duzu lan zoragarriagatik gaur, ederra izan da zure reportari lana, zenbat jenderekin egon zaren, zenbat gauza erakutsi dizkiguzun hor, EITB antolatu duen eklipse gau berezi horretan Donostiako Saguesen, haupa Ane, eskerrik asko eta bejonde izula. Eta guazen orain, senda bibara, Nafarroako bardetara, handugulakoz Gorka Granado. Gorka, arratsaldeon, hor ilundu aldu, senda biban? Arratsaldeon Joseba, hemen iluntzen hasia dagoeneko, eta jendea ere mugitzen hasia da, baina hendik, pentsa, 6.000 pertsona izan ditugu Sendabibako ingurune honetan, orduan hau dena usteko oraindik denbora bat beharko da, baina tira, bukatu dugu aurtengoan eklipsea, aurtengoan, eta hemendik denbora desente baterako ere, ez dugu holan eguzki eklipse osorik izango, beraz, azken hilabetetako burua uste eta eklipsea noiz helduko, tira, gaur iritsi da, bukatua dagoeneko, eta plazerra izan da, hemendik Sendabibatik, Nafarroako bardeetatik, paraje eder honetatik eguzki eklipse honekin gozatzeaz, eta zuekin batera ere, eklipse honen berri izatea, eta espero dugu, kontakizun ederra izango zenutela. Eskerrik asko telebistaren bestaldean egon zaeten denoi. Joseba, Ane, plazerra izan da, hurrengo batera arte. Plazera gurea, Gorka Granado, zu bezalako erreportari jator eta finak izateagatik, lan ederra zurea ere, mila esker, horko saltsa eta giro guztia zuzenean kontatzeagatik, zenbat elkarrizketa, zenbat txoko erakutsi dizkiguzun, bejonde izula, haupa zu Gorka Granado. Gehitxoko Galea Lurmuturreko zuzeneko irude dituzu hauek, 9:26 minutu, azken 2 minutuetan sartu gara, gurekin da Mikel Falsa, 2 orduko erretransmisioa elkarrekin egin dugu. Azken minutua, Mikel, aipatu diguzu, zer sentitu duzun gaur, zer izan den zuretzat gaurko eguzki eklipse osoa? Ezin da deskribatu, zinez sentsazio bikaina da, ez baitakizu zure bizitzako fenomeno bakarra izanen dela, ikuskizun bakarra, eklipse oso hori ikusiko durana. Beraz, enetako zoragarria eta ikaragarria izan da, zinez biziki polita, biziki edera, eta nik senditu dut, baliatu dutala momentu hori, eta momentu goxo bat pasatu dugula, eta zinez goxatu. Mikel Falsa, astrofizikaria, Baigorritik gaur Arabako Astronomia Elkartera etorri zara, Iturritako behatokira, 2 ordu zaritu gara zuzenean elkarlanean, zenbat ikasi dugun zurekin, eta zenbat erakutsi diguzun, plazer handia, hau ez zure lagunak ez da? Lagunekin etorri zarelako. Telebistan zaudetela, zuzenean! Hau pazuek, etorri da Mikel Falsa bere kuadrilla guztiarekin onat, eskerrik asko, EITB-rentzat tarte hau emateagatik, eta ja, bukatzen hasiko gara, Donostiako Saguesetik hartutako, irudi zoragarrienekin ere txoko favoritotako bat munduan. Ederra izan da gaurkoa, 2026ko abuztuaren 12, arratsaldeko 7 eta 27 minutu oraintxe, momentu historikoa erakutsi dizuegu, fenomeno astronomiko ikusgarria kontatu dizuegu, 7 herritan hasi eta 9 arte zuzenean, ETB baten eta ETB on plataforman. EITB izugarrizko baliabidea jarri ditu erretransmisio honetarako, eta espero dugu zuen gustokoa izana. Aspalditxotik ari gara EITB honen berri ematen, eta espero dugu gaurkoan gozatu izana, guk 100% eklipse osoa ikusi dugunok gozatu dugun bezain bertze. Eskerrik asko, hor egoteagatik, hurrengo bat arte, aio.